Naiz irratian, bigarren kafea. Hizkuntza gutxituen aldeko legea bozkatu dute gaur Frantziako asanbladan eta badirudi aurrera doala ospatzekoa da, izan ere horrela hizkuntza gutxituen irakaskuntzari babes finkoago bat emango baitio legeak. Orain, frantsesa ez den beste hizkuntzek ez daukate babes legalik. Hori dela eta molak legea gisa ezagutzen den proposamen hau historikotzat hartzen da. Estatu eta beste erakundeak haiek babesteko zenbait neurri hartzera behartuko dituelako. Eta neurri horien artean honakoak aurki ditzakegu, beste batzuen artean. Eskola publikoek sail elebiduna izan beharko dute. Edota euren herrietan hizkuntza gutxituan ikasteko aukerarik ez delako inguruko ikastetxeetara joan behar denean, ikastetxe horiei laguntza eman beharko die herriko etxeak. Parlamentuan 1958an 5. Errepublika ezarri zenetik hizkuntzei loturiko proposamen bat iristen den lehen aldia da, eta horrexegatik esan dugun bezala historikoa da. Orain, legetik gauzatzera pasada dira. Euskararen gero alkarteak behin baino gehiagotan salatu legez, ordu parekotasuna onartua dago eskola elebidunetan, baina onartutakotik oso urrun omen dago errealitatea. Beraz, ea orain molak legea onartuta, betetzea ere gauzatzen den. Plazara, Euskara plazara, Euskaldun irakasle eta ikasbeo dantzara, plazara, dantzara, geure geroa bairara. Hori da guretzat gaurko albistea, baina efemerideak ere aipatu beharko ditugu, ezta? Nor jaio eta nor hiltzen gaurko egunez? Gaurko egunez jaio zen Jacques Brel, abeslari, kantautore eta aktore belgiarra, izan zena chanson français edo abesti frantziarraren mugimenduaren adierazlerik nabarmenetako bat izan da. 1953an grabatu zuen Bruselan beren lehen diskoa, eta arrakasta lortzeko prest Parisera abiatu zen gitarra besapean zuela. Urtebete beranduago, Mustaki, Ferre eta Brassens ibiltzen ziren kabaretetan kantatzen hasi zen. Bere letretan gai konplexuak lantzen zituen, maisutasun eta zorroztasun handia erakutsiz. Maitasunari eta heriotzari buruz kantatu zuen irmotasunez, eta aldi berean ausardiaz. Quand on a que l'amour, mon amour, toi et moi, pour qu'éclate de joie chaque heure et chaque jour. Quand on a que l'amour pour vivre nos promesses sans nulle autre richesse que d'y croire. 1959an idatzi zuen bere abesti famatuena. Ne me quitte pas. Zumurrumurruek diotenez, Edith Piafek hori entzutean zer esan zuen. Gizon batek ez lituzke horrelako gauza kantatu behar. Bere maitalea zen Zizouk abandonatu zuenean idatzi zuen, etxipenak inspiratuta. Brelek berak beti gorrotatu zuen abesti hura, koldar baten istorioa kontatzen zuela doko. Paradoxikoki, Ne me quitte pas, denborarekin klasiko bihurtuko zen. Seguruenik, historian irratian gehien entzun den frantsesezko abestia izan da. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. 21 urterekin Parisko Olimpia bete zuen, Edith Piafek ardo kopa batekin ospatu zuen kontzertura, baina urte gutxitara musika utzi zuen Brelek. Orduan, Jakek bere bizimodua aldatzea erabaki zuen, 1974ko otsailean askoi bi eskuratu zuen, 19 metroko belaontzi bikaina eta bidaia luze bati ekin zion. Abeslariaren ahotsa 59 urte zituela etentzen, Parisen, 1979ko urriaren 9. Bere nahia zela eta bere gorpua Iba Oan uartean lurperatu zuten, Paul Gauguinen hilobetik metro gutxira.
Paul Gauguin, Jacques Brel bezala Polinesia frantsesarekin maitemindu zen. Hango paisaietik inspiratuta artelan ugari sortu zituen. Gerora, Pablo Picasso inspiratuko zutenak. Jacques Brel jaio eta 44 urtera, Proventzako Notre Dame de Bierren hiltzen Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepola Cipriano de la Santísima Trinidad Ruiz Picasso. Zein? Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepola Cipriano de la Santísima Trinidad Ruiz Picasso. Bere bizitza artistikoa baino luzeagoa da izen hori, Esatute gabeko 12 jartze bali mazza sagar batekin ispilu baten aurrean, esate bali mazu Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepola Cipriano de Santísima Trinidad Ruiz Picasso, ez da gizu gertatzen da, baina se pasaba du. Picasso Espainiako margolari, eskultore, imprimatzaile, zeramikari eta antzerki diseinatzaile izan zen 20. mendeko artistarik garrantzitsuenetariko bat izaki. Ezaguna da Georges Braque frantsesarekin mugimendu kubista sortzeagatik, eskultura eraikia asmatu izanagatik eta kolaxen asmakizunagatik, baina baita estilo desberdin asko garatzen eta arakatzen lagundu duzuelako. Bere obrarik ospetsuenen artean daude Avignongo andereñoak, 1907koa, protokubista dena, edo Gernikako margolanak, Espainiako Gerra Zibilan, Alemaniar eta Italiar armaden Gernikako bombardaketaren erretratu dramatikoa. Picassok 3,5 metroko garaiera eta 7,80 metroko luzera zuen triptiko batean simbolizatu zuen Gernikako bombardaketa. Kuadroa estudioan ozta sartzen zitzaion, eta ezoiko proportzioengatik erabilera industrialeko pintura erabili behar izan zuen. Berak zioen bezala, nik ezinezkoa egiten dut, posible dena edonork egiten duelako. Haze egoa, Picassok. And I'm living in a world of just one hue. Everything is Picasso blue. Living in a world without you. Everything is Picasso. Eta Picassoren heriotzaren urtemuga izanik, bigarren kafeko arte aditua gonbidatu dugu gaur gurera, Maria Romero Laspiur. Berak jarri gintuen kolaxak egiten, eta Picassoren lanen parekoak egin genituen. Gaurkoan, DE-ko lab aurkeztuko digu. Ehungintza zera zintzoan gardenean eta erantzukizunez hitz egiteko gunea da DE-ko lab. Nire ehungintza zintzo asko gustatzen zait, baino eskulanekin egia esan naiz zain ondo moldatzen eta akaso beto abestiekin. Eta gaurkoan ere tartetxo eskainiko digu orduan musikari. Atzo abiatu zen Tolosako folk jaialdia, antolatzaileekin hitz egiteko aukera izango dugu eta Iraidean Sorena eta Arkaitz Martínez de San Vicente musikari ere deituko diegu ea telefonoa hartzen diguten. Gainera sorpresatxoren bat izango dugu estudioan, hemendik oso gertu soinu frogatan astear direlako eta akaso bat eskapatuko da. Eta berriro atera barko ditugu mapak. Herri asko daude bai, ere mugorrian eta mugikortasuna mugatuta dute askok. Hala ere nik agenda prestatu dute, ziur zuen herrietan planen bat egin dezakezuela eta. Eta inbestetan aipatu dugun erradikalak ginen antzezlanaren inguruan aritzeko aukera izango dugu. Beatriz Egizabal elkarrizketatuko dugu gaur. Ba, otxonek badakizu ez esan nahi duen, ezta? Kafea prestatzea zoazela. Bai, eta azteko moduan garela apirilak 8 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin dagoeneko udararako modelitoak prestatzen hasi da eta deskubritu dugu jertxearen azpitu dakarren horrekin ondartzara joan daitekeela, bainatu daitekeela, mendira joan daitekeela, gimnasiora, dantza egin dezakela. Jo, hau bai, 21. mendeko emakumea, edozein unetarako prest. Irratsaio bat egiteko prest. Jakina prest. Oiana Maritoren agenbe, arratsaldeon. Arratsaldeon.
Apirila da, eta Goiurik oraindik oso garbi dauka egin zuen eskaera hura, apirilako feriara edo feria de abril delakora joan behar genula Andaluzia ingurura, eta horrela etorri zaigu kolore betikoa soinean daramala, baina uste dut gaur hemen ez dagoela, ez rebujito, ez flamenkitorik. Akaso flamenkito pixka jarrez dakegu. Goiuri zeiz Arandi, arratsaldeon! Guazen Sevillera. Esan dugu gure arte aditua guregan zela eta gainera jertxe dotore hau ere berdez etorri zaigu, bakizu neramak esaten du beti que la que de verde se atreve por guapa se tiene. Eta ez da izin bat aliz entzun dioan esaldi hori da, nondik aterazun? Bastakit, justo Silvia Pérez Cruzen bebai abesti bat badago, ez? Guapa tiene que ser la que de verde se puede poner. Bai, abestia, así que guapa gatos. Arratsaldeon, Maria Romero Laspiur. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gora eta bera berdea izan eta ez sintonia amaitu zaigu, baina lasai musika gehiago ere pres badaukagu. Bigarren kafeak 186 ditugar, arratsaldeak 4:11 minutu, apirilak 8. Eta gu pres zuekin bigarren kafea hartzeko. Ongito horri guztioi, bigarren kafera. The Dirty Dozen Brass Banden My Feet Can't Fail Me Now kantuarekin abiatuko dugu gorko bigarren kafea, 186 garrena. Eta maite duten tarteari harrera egin behar diogu. Oien Amaritoren agenbe, prestatu duzu zure maite duta? Bai, hemen txedaukat. Ui, madre. Bueno, ez da, beste munduko ezer. Begira, maite dut, loturak egiten dituzunean, ez? Adibidez, atzo pelikula bat ikusi nuen, Estatu Batuak Billie Holidayren aurka, eta bertan kontatzen da Billie Holidayren bizitza, eta aipatzen da asko Strange Fruit abestia, eta hemendik gainera eraman nuen Las Secretas de Amerika liburua, eta bertan era aipatzen da. Orduan, elkartzen direnean, eta bi kontzeptu, bi gauza, eta sentitzen dezu jo begira hau da, garai hartan hau gertatu zelako, eta badakizunean bezala pixkat, ez dakit sentsazio hori asko gustatu zitzaidan, eta asko gustatu zitzaidan pelikula bera, uste dut interesgarria dela bere bizitza ezagutzea, haze bizitza gogorra izan zuen emakume hark, eta ze jazarpena jasan zuen, eta jasaten duten zoritxarrez oraindik askok, Estatu Batuetan eta besteleko askotan, eta baino gustatu zitzaidan, ba hori, bapatean lotzen direnean gauzak, eta hori ze polita den. Bai. Ze ona. Lotura biztan. Ez eizatar Arandia Goiuri? Nik bi maite dut azko. Hasia! Eta zingo ez bat orain... Baina, ez oso motzadia. Nik hori batzutan egiten dut kafearekin, gozarian. Zer, bi hartu? Bai, gauza esan ezen, ni tramposo ba naiz, saio honi bigarren kafea ditu genion, ni saiora iristen naiz asko 3. eta 4. kafearekin. Eta askotan egiten dudana da, igual bi kafean ditut orduan, kafea, gero, izan ogi xigortua, aguakate edo tortilla patata pintxoa danakoa, eta esan da, pentsa, orain bazkariaren moduan, gozari amaitzeko bigarren kafea. Eta askotan, gaur adibidez, abiatzen dut eguna bigarren kafea hartuta, ja, aurrea. Bai. Beraz, Goiuri, Maria eta biok izango gara, zure aguakate ogi xigortu eta zuri patata tortilla. Lehenengo kafea orain. Bale, nik maite ditut Herri Txiki Infernu Handi programan ateatzen dian amonak. Oh, yeah. Eta badago Twitter kontu bat, dela Herri Txiki out of context. Zenik ez dut ikusten askotan Herri Txiki. Eta, baina gero Twitter kontu horretan bideoa jartzen dituzte. Eta igual, 30 segundukoak, eta askotan izatea, amonenak. Eta sekulako parrak botatzen ditut. Orduan nik maite ditut Euskal Herriko amonak, bereziki, Herri Txikin agertzen dian amonak. Hau lehenengo kafea. Maria Romero Laspiur, zein da zure maite duta? Nire maite duta dira erronkak. Erronkak, ez dakit konturatu nahi gabe, nire bizitzan zehar beti jartzen ditu gala, nire parian ez, erronka desberdinak. Adibidez, irrati saioan hastia izan zaneretako erronka bat, lehenengo aldia zaneretako irratian hitz egiten,
Eta bueno, egia da, konturatu gabe berenjenal guztietan sartzen nahiela. Eta, bueno, oingo, justo gaur, eukidot prentzaurrekoa, nire lehenengo prentzaurrekoa bai bizitzan. Holan, bueno, esperientzia moduan lehenengo aliz ondo egonda. Eta hori sartu nahi berriro beste berenjenal batian, ze, bueno, ospatuko dira berriro urrian ondasunaren jardunaldiak, eta oingo urtean da inklusiboagoak egitea da beran helburua, ez? Komunitate, apartatuta dauden komunitateak edo arazo kognitiboa dituzten elkarteekin, bat egiten, ondarea denei bideratzeko egingo dirazen aktibidea sortzea da helburua. Eta, bueno, ni parte hartzaile moduan jarri nahi, ez dakit zeingo doten, baina ontsen pentsa enbiadot. Eta, bueno, animazioa bai jendeari, beraien proiektuak aurkesteraz, apirilak 12an zabaltzen da EPEA, maiatzak 21 arte, barkatu. Eta hori, nik uste oso politxa esan zela aurreko urtean esperientzia, aurten pixka zailagoa da enfokatzea proiektua, edo aktibidadia, baina, bueno, nik uste dute erronka polit badala, eta algo dugu. Aizu, zalantzari gabe. Eta gainera, gurekin 3. kafea hartzeak lagunduko badizu, ideia honak ez, baina kafea jartzen dugu kategorikoa. Bale, 3. hartuko. Nik maite dut, ez da egin nola planteatu, maite dut testu ingurua, Artxoaga Gorain dela gutxi kontatu zigun, nik ere bi maite dut ozkatuko juri, gero rebote eskatuko izut. Vale. Baina, oain dela gutxi sartu garen estudiora, esan dizuet, txirindulari hoi batek elkarbanatu du story bat, eta story hortan kontatzen zuen, nik ondo ezagutzen dudan historia bat, baina historiak esaten zuen, duela 9 urte argazki hontan, eskalieratan bera podiumean erortzear nengoela neska hau begira zegoen, eta ez dakit zerari zen begira, eroriko oten nintzen ni laguntzeko do nire ipurdiari begira. Claro, horrela kontatuta, eta testu inguru gabe, nik story hori elkarbanatu dut, eta segituan lagun batek oinatitik, eizu, hau, machista xamarra da. Ostras, bai, testu ingurua zer da, hori eta gero, elkar ezagutu zutela, gu izan ginela pixkator, Celestino egin genuenak itzulia amaitu zenean, elkar ezkondu ziren, biseme alaba dauzkate, eta oso zoriontsuak dira, eta orduan historia bera, pixkate testu inguruan kokatzen dezu, bere horretan matxite xamarrezetan jarraitzen du, baina beste zerbait dago. Eta, ostras, zer importante dan testu ingurua, eta historiak endo egin dez, zit berez asko mate ziten esplikatzen astea guztia, eta eskertzen diot, oinatiko lagun honi idatzi zena esateko aizu, txixi amar dago, eta gainera, egokitu zaigun hoi, asko eztabaidatzea defendatuz itzuliak eta euskal lasterketek eta munduko txirrendulari lasterketek ez zituztela azafatak behar holtzetan eta prentsa inguruetan eta saribanak eta guneetan, badagokigu gero horren koherentzia bat mantentzea, beraz testu inguru oso garrantzitsua da eta maite dut horrelako gauzak jakinarazteko idazten dizun jende hori esan aizu, hau nondik eskertuta dago, maite ditut horrelakoak. Goiuri Zeizarandia, zein da zure 2. kafea? Nire 2. maite duta da, gaur dala Ainhoa Marzolen urtebetetzeguna. Ui, ama! Bai, zorionak Ainhoa. Eta nire maite dut gomendioa, ze azken aldi noia nahi ziten, maite dutak beharren gomendioak esaten, baina bueno, nire maite dut gomendioa da bere Twitterreko kontua, ze oso meme honak jartzen ditu, eta parrasko botatzen ditut baita bere Twitter kontua irakurtzen, baina bueno, igual gaztea izan behar da ulertzeko behar jartzitun gauzak, Barkatu? Ze puta necesidad ez daukan. Bai, ez da? Zi txusia. Si ez izate zer esan? Ez, ulertu dugu, bai. Tonua hortxe, takinik. Segi. Ez hoxe, zorionak, Ainhoa. Gero jarri harko digo bestia da Ainhoa Marzoli. Zin izango da Marzolen, seguro asmatuko ezken nuken bat. K-pop gustatuko zaio, seguro. K-popa gustatuko zaio, seguro. Nire maite duta bukatzeko maite duten tartenekin da leku ederretara itzultzea. Eta urte asko dira Granadako Alhambra ez dudara ikusten, eta bihar Granadara noa, eta bihar ezpada etzi Alhambran iluna barra ikusiko dut. Eta hori ere asko maite dut. Bai. Guk ere bai. Chiquillo. No vamos a Sevilla, pero vamos a Granada. Que no hay nada como la pena de ser ciego en Granada. Uy, poema bada. Poema bada. Francisco de Icaza. Uy. Emaiozu limosna bat emakume. Itxua dala.
Eta Granadan itxua izatea baino pena handiagorik ez dagoela munduan. Wow. Ziona. Wake up, wake up, wake up, wake up, 'cause we do it right. Get up, wake up, get up, get up, let's make love tonight. Wake up, wake up, wake up, wake up, 'cause we do it right. Arratsaleko 4:19 diren honetan, eta Arkakuxo kontatu digunean maite dudala Ibila 87rekin pelikula gogokonetako bat partekatzea, eta bitartean entzule batek esan digu gure txata ez da bilela, sentitzen dugu, probatu ez dakigu hori nola konpondu dezakegun guk oraintxe. Hau dena kontatzen dizuegun bitartean aurrera egin behar dugu, eta dagoeneko orduare aldatu da, 4:20 ditugu, eta bagoaz segituan Maria Romero Laspiorrekin badiote nola ez da bilela. Bueno, Gorkak idatzi digu, akaso Twitchen bitartez batzen zareten ontzako bai, baina ez dakit Gorka Goierri nundik elkartzen dan, Twitchetik ere, edo YouTubetik, edo Facebooketik. Gorka, Twitchetik sartu hortxe funtzionatzen duela txatak, hori 4:20, laizterta 21, aurrera guaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Well, some people try to pick up girls and get called asshole. This never happened to Pablo Picasso. He could walk down your street and girls could not resist the stare, and so Pablo Picasso was never called an asshole. Maria Romero Laspiurrek eskatu dituen bat kantu eta tartean, The Modern Lovers, ez da izerratik? Picassoren. Ez ikonia zan. Hombre, izenbura ikusten diot Pablo Picasso. Ona etorri baino lehen, efemeridak biratzen ditut. Ja, atenta egoteko. Etxeko lanak eginda. Hombre. Eta orduan ikusten nebanez, bere heriotzaren urte hurrena zala, besti poli bat sartukot. Ez? Guapoa, Guapoa da. Nik genuen ezagutzen The Modern Lovers, zuek bai? Nongoak dian badakizue? Estatu Batuak. Bai, ez, oso pegatzen diola. Esango nuke. Ez dira igualain mitikoak, baina Las Gritas Amerika playlistean sartzeko modukoa dira, ez? Badokate hor rock amerikano tradizionalenaren kutsu hori. Pablo Picasso never got called an asshole. Not in New York. Hori, Pablo Picassotik hasiko nahi. Bueno, zuek justo aipatu duzue, beran bizitza, beran karrera eta hori dana. Baina, naiz eta gaur arteari buruz, ez dute denla hitzen go, gaur modari buruz hitzen got. Kasualidades, bai lotura bilatzen, topatu neban atzo, Motxinok, bere aurreko urteko udaberri udako kolekzioan inspiratu zala Picassoren lanean. Eta ingenun berba, oindala programa batzuk, oindala saio batzuk, artea eta modaren arteko erlazioataz. Eta, iruditu jatan kolekzio oso berezia, kubismoaren sekua dakalako, eta emakumearen figura, Picasso, beran obran edo beran lanean, beti emakumearen erretrato eta protagonismo asko eukizeban, ez? Emakumeak beren lanean. Eta orduan, Jeremy Scottek, dala Moxinoren diseinatzailea, inspiratu zen Picassoren emakume haietan bere kolekzio hau egiteko. Eta, berezia da, eta nik uste dut oso politxa dela ikusteko. Igartzen da, zertan dagoen inspiratuta, nahiko argi. Eta, lotura moduan Picasso eta modan artean, politxa ikusi dut. Eta gainera, emakumeetaz hitz egiten dugu, Picassoren emakumeetaz. Eta gaur, Dekolab ekitaldiari buruz hitz egingo dugu, eta konturatu nahi bai, ekitaldi hontan, ia denak, denak, parte hartzaile guztiak emakumea garela. Beraz, beste lotura bat. Ez dakiz dugu, baina modarloan beti azkenian danak emakumeak taupatzen gara. Ez?
Bai. Bai. Bueno, hemen beti Hemen, esan izan bai. da baita modan sukaldaritzan bezala, etxeetan beti amak izan dira sukaldatzen zutenak eta emakumeak zira sukaldatzen zutenak, baina gero sukaldaritza gorenean, hor ditugu subijana, hartzak, dena gizonak, eta modan ere gertatu da pixka bat, jostunak beti emakumeak, baina gero Christian Dior, Cristobal Valenciaga, gero aurpegiak beti gizonak izan dira, eta guain badago pixkat horri buelta emateko... Bai, hori da. Argazkian daudelak, ez, mutiak izaten direla. Baina atzian dauzenak emakumea garela, ez? Eta egia da. Adibidez, Diorren diseinatzailea emakumea da, baina Dior etxea da Dior. Bai. Eta, holan askokin pasatzen da, eta askotan egia da, nik ikuste dutela diseinatzaile berriak edo erronka berriak edo moda jasangarria bultzatzen duten proiektuak, gehienak direla emakumeak sortzen dituzten proiektuak. Eta proiektu txikiak ez dakit zeba, baina ez dakit impulsadore edo, emprendedore gehiago daudela emakumeak mutia baino, ez dakit zeba. Bueno, horrela denean, akaso azalpenaren bilare ez dago hasi beharrik. Kontrakoa balitz eta betiko gaitz hortan baginez, tira baina. Horrela izan da, venga, aurrera, ez? Bueno, Maria, konta eguzu, noruntza biatuko gara dekolabi heldu behar diogu, aipatu diguzu horre Picassoren lotura hori, ez? Oiana lotura zale balin bada, posik egongo da, ze badaukagu hor lotura, eta... Ikusten ari zarete, streami bitartez jarraitzen duzunok, Moschinoren pasarela hau Picasson oinarrituta dagoena. Eta nik esan behar nuen, inauteritako ideiak hartzen nahi naizela. Igual berreskura itzakezu txarolezko zapata horiak. Bai, pixkat arriesgaua badia modelituak, Hola, kalera ateratzekoak ez dira. Bueno, depende nun bizizaren, ez? Baina egia da, 2020 udaberrian etxean egon ginala. Bai, etxeako igual. Hombre, ikusten ari garen honek distantzia soziala izatea behartzen zaitu, egia da. Ze ikus dezakegu, kuadro oso bat, eta kuadro osoaren barrukaldean soinekoarekin bat egiten dugu gorputzak, eta hor, zabaleroan metro terdi ez dakit, baina distantzia pixkat badago, bai? Arkaguxo dio berdinarran behar nuen ego juri, aberno jantziko duen kuadro hori. Kuadro bat bezala joan nahi duzunean, etxun kuadro. Oso ondo Arkaguxo, hau zuretzako. Bueno, baina hemen azaldu behar dugu, eta Mariak nik baino beto azalduko du, goi joskuntzako desfile hauetan helburua ez dela ikusi eta kalean jartzea horrela, hemendik koloreak, estanpatuak eta estiloak hartzen direla idei bezala, gero preta-porte egiteko, baina hau ez dela... Nola, zeiteko? Preta-porte. Jasteko prest. Hastak, txamarra hastak. Bai, dia, inspirazio moduan pixkat, ez? Eta gero jende asko erosten ditu, festetara juteko eta olako gauzetarako. Ontzen festa gutxi, eta... Bai. Ez dakit. Beida, badaukazu ideia beste tarte bateako pijamen diseinatzaileak ekarri behar dituzu. Pijamak eta txandalak. Hori da, pijama parti, bai. Ontzen ja, gehien eramaten dena, ez? Hori da. Txandalak bai. Hori da. Kirolaria bihurtu gara. Bueno, batzuk. Itxuraz. Ja, bai, hori da. Itxuraz bai. Txandala jazteak sasoian jarriko begintu. Bai, hori, gaur, proiektu polit batei buruz natorritza egitera, ze Dekolab, da proiektu bat Bilbon ospatuko dana, eta bertan batuko dira diseinatzaile jasangarri desberdinak, eta bultzatuko dute pixkat ezagustaraztea eta dialogo bat sortzea, horri buruz, Bilboko edo, Euskal Herriko jenderekin, azkenean ez dakit. Ontzen ze puntura arte, Gipuzkoa gorrian baldin badago, ezin gara Gipuzkoatik mugidu, pixkan naztutan abil honekin ni. Nik esango nuke horrela dela, berez. Goiuri da aditua. Bai, Gipuzkoa gorri badago, ezingo ginatu. Ez da aditua da, baina nien gutxi enteratzen nahi, zirudiz daitela goiurik pilo badakila honi buruz. Claro, ni gaur pentsatzen egon nahi.
Ez que hainitzen argazkik behidatzen eta orduan... Galdera jonta izu. Ez dizut. Lasai. Galdetu du Mariak, ea Gipuzkoa gorrin egon da, Bilbora joan gaitezken, berez, nik dakidanaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan herriak daude gorrian edo ez, eta herria gorrian ez badago aurrera ez? Baina provintziak ere. Araba Provintzia adibidez, osoa ere. hasieratik Araba gorrian egon da. Osoa, eta Gipuzkoa osoa gorrian dago? Bai. Orain, gaur bertan... Beraz, Gipuzkoako inork ezin du mugitu. Gaur bertan Bilbo eta Gipuzkoak gorri kolore hartu dute. Beraz, ez batengatik eta ez besteengatik ezin da elkartu. Bueno. Ez da zidana da noiz sartzen den hori. Nola interpretatori, kopa finala txuri urdina izan zen, eta batean Bizkaia eta Gipuzkoa oso gorri dabiltza. Baina tira, hau esan da jarrai dezagun Dieko Laben inguruan. Bueno, Bilbon gertatuko da eta Bilbotarrentzat gertatuko da neurri handi batean. Bai, ontsen ematen du baiet. Baina, bueno, emango du, bueno, supongo que beraien sare sozialetatik ame bai, jongo dirala gauza desberdinak igotzen, eta, bueno, enteratu halko garela bertan gertatzen dirazen gauzetaz. Bai hori da, hau Bilbon izango da, Bilboko Ensanche eraikuntzan, apirilean 12 hogeta marrera, eta, bueno, egunero gutxi gora bera egongo dira aktibidade ezberdinak. Bertan egongo da erakusketa fijo bat, bizitatu alditxuna, bueno, edozein pertsona gerturatzen dena Bilbora egun horietan, eta gero egongo dira ekitalde ezberdinak, adibidez hitzaldiak, proiekzioak, lantegiak, eta abar. Eta, bueno, astian zehar 8 dago zabalik eraikuntza, beraz, edozein momentutan junalda jendia bizitatzera. Eta, bueno, gaur ideia da, elkarrizketatzea libe, dela bertako, bueno, dira 3 pertsonak burutu dute proiektua, bat da Laura Martxantea, bestea da Amaia Garzón, eta bestea da Libe Kerroun, eta bueno, 3 batera sortu dute proiektua, eta, bueno, nik uste dut, super ondo da hola, holan proiektu txiki batetikan ekitalde bat sortzera, eta hain interesgarria den ekitalde bat sortzea, super guai dago. Nola gertatu den jakiteko Libe Kerron telefonaren bestaldean daukagu. Libe, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Kaixo. Bueno, hementxe dauzkagu, Maria Romero Laspiur, Goiuri Ezeiz Arandia, Oiana Marituren Agenbe, eta Inigo Asensio Lurbide izketan zeizuna. Lauok zurekin lasai eta gustora egoteko moduan, baina Mariak hartuko du ardura nagusia, ez pentsa. Kaixo, Libe. Kaixo. Bai, justo ikusi, Laura eta Amaia ezagutzen ditut elkar, bueno, bizitzako gauzengatik, proiektu ezberdinengatik ezagutzen ditut, baina Libe ondikan ez gara ezagurtzen, personalki, bakarrik telefonoz, espero laizter, bueno, urrengo astian ezagutuko gara, lasai. Superinteresgarria sortu duzuten proiektua ekitaldia. Zelan sortu zen? Zelan ezagutu zenuten elkar Irunen artean, eta zelan sortu zen proiektua? Segiton erantzungo digu Libek, baina moztu egin zaigu deia, lasai. Zenula nahi onaino iritsi, baino beste inora ere. Eta bitartean ametxen eraizten eurtuari garantzuten Anariren kantu zoragarri hau, baina uste dute Ekolabeko Libe Kerron, badugula telefonaren bestaldean berriro. Libe, arratsaldeon berriz. Arratsaldeon, bai, hemen nago. Mariak bota dizu lehenengo galdera hori, ez? Nola sortu zen elkar ezagutu, proiektu hau sortzeko, Laura Martxante eta Amaia Garzonekin izan duzen elkarlan hau? Bai, kontua da gu ezagutu ginen, Fashion Revolution taldean, moda jasangarria gora ipatzen duen talde bat da, bai munduan badago eta nazionalki ere. Eta Bilbon ezagutu ginen, baina COVID-aren kontuarekin oso motelduta zegoen. Orduan Irunen artean, pensatzen genuen zer gehiago egin bar genuela Bilbo inguruan. Orduan, pizkanaka berbetan hasi ginen eta ikusi denuen Bilbo aurrerak edo Bilbo ekintzak ateratzen zituen diru laguntzak eta kultura sustatzeko eta animatu ginen Irunen artean dekolab sortzera. Bale, eta zergaitzik zuentzako da ingarrantzitsua moda jasangarria, ez? Zerrek bultzatu detzue hau egitera? Bakoitza badauko gure bilbide propioa. Laura badatore artaren mundutik, baina badauka marka propio bat eta berak dana egiten du
alde jasangarri batetik. Eta, bueno, Amaia ere ibili da beste marka lokalekin, marketingarekin, eta ni ibili nintzen multinazional batean lan egiten, eta ikusi neban zelako desastrak egiten zituzten atzean, orduan ikusi genuen beharra zegoela jendeari estaltzeko benetan ze gertatzen den eta ze alternatibak ditugun. Horretarako sortu dugu lab ikusteko zeintzuk diren gure inguruan eta gure herrian dauden alternatiba ederrak. Bai, guztiz, ni, ados nao. Eta zelan topatu zituzuen, parte hartzaileak edo ekitaldian parte hartzeko pertsona desberdinak, ez? Ze kriterio jarraitu zenuten? Izan zen prozesu oso zaila, baina oso polita ere. Azkenan bazaudete artista pilo eta deskubritu ditugu, gure inguruan bazauden artista eta artista itzelak. Eta, kriterioak azkenan ez zenituen olako kriterio zehatzak. Azkenan da, ezberdintasunak adierazten dituzten pertsonak, ez? Iguale hori bitxikeriak, bai arropa, bai zapatak, eta azkenan da, herritik edo lokaletik, ez? Bertotik, ingurura zabaldu nahi dituzten artistauak, baina hori beti etika lokal batekin eta jasangarritasunarekin. Orduan, izan da pizkanaka egitea kriba bat, eta zuekin gelitu gara, eta gauz super posik. Bai, super. Nik gutxi gora bera danen proiektuak ezagutzen ditut, bat da Barbara Leon, Herreren sortzailea, berak egiten ditu zapatak, ez? Beste zapata batzuen materialak aprobetxatuz. Betixe Zaitua, bera, da diseinatzailea eta goi joskintzako diseinatzailea baita, ez da? Baina ontzen egiten duena da arte eszenikoen diseinua. Hori da, antzerkian lan egiten du orain, antzerkiaren munduan arropa egiten, bai. Superpolita, bai. Eta gero daude, Biga Bandwear, direla bi arreba Gasteizkoak, ez? Bai, diseinatzailea direnak. Eta Bass Design Center dela zentro berri bat dagoena Zornotzan. Zornotzan da? Gueñezen. Bai, hori da. Izan da kreston aukera ere, COVID-aren kontuan atzeratu dute inaugurazioa eta justo bat egiten dau gure proiektuarekin. Orduan, bertan daukaten informazio guztia eta haien laguntza izan da ezinbestekoa. Bai, oso interesgarria dirudi. Lantegiak egingo dituzte beraie bai, ez? Erakusketak, residentzia artistikoak... Alde batetik, Bass Design Centerrek egingo dagoena da txarla bat, edo, hitzaldi bat materiales sostenibles buruz, eta horrek emango daue Adelek, hitz egingo dauela, nola dagoen hainbeste abaniko, eta, lehenengo zerra jasangarritasuna, eta zenbat alternatiba dauden. Eta hori eta gero, egongo da aukera bioplastikoak era natural batean egiteko tailer bat. Oso interesgarria. Nik uste dut izango dela, toki bat bai, mendikan aurrera oso garrantzitsua euskal modaren garapenerako. Bai. Eta, bai. Eta batez ere, moda jasangarriarengan interesatuen jendearentzat ere, bada alako mapa bat, ez? Ez da erresa, horrelako kezka izan dugunok bintzat saiakera egiterak orduan, beti kostatzen da, batez ere, oso estandarrak dien arropetatik kanpo joaterakoan, ez? Kaso kamisetak, galtzak, alkandorak, eta hortik kanpora azten zarenean, oinetakoak direla, berokiak, bestelako arropak direnen, asko zailago gertatzen da, ez? Hauzak horkitzea. Eta topa daitezke, eta gainera etxetik etxerako prozesu horretan, eta gure sortzaileen eskutik, iruditzen zait, badituela, betetzen dituela helburu ezberdinak, ez? Batetik, modaren sustapena bera, moda jasangarriarekiko kultura edo garatu nahi duenarentzat erreztasun bat, gauza asko dituela horratzean, ez, Maria? Hori da, eta bai ezagutzea proiektu ezberdinak moda jasangarria egiten dutenak, ez? Eta azkenean ez dugula hainbeste ezagutzen edo gure egunerokotasunean ez ditugula errez topatzen. Orduan ikuste dute dela oso interesgarria, azkenean izango da topatzeko topagune bat, ez? Ekitaldia, eta hemendikan aterako dira nik uste dut erlazio edo lotura asko jentian artean, beste proiektu batzuk sortzeko, nik uste bai, oso interesgarria egin duzuen lana. Hori bai, lehen komentatzen genuna, ez dakize danak emakumea dira. Ze pasa gaitxi? Ze pasa da zue bilatzerakoan, zerekin topo indozue? Bai, bai,
hau ez da aposta egin dugun zeo, zer, azkenean, gu geu ere emakumeak gara eta oso eroso egiten dugu lan emakumean artean, baina azken finean mundu hau emakumez beteki dago edo emakumeen ganako harreman gehiago izan du betidanik. Gero eta zabalagoa da eta oin ja denetarik topa dezakegu, baina justo bilakera honetan ere, gehiengo emakumeak izan dira eta eukidogun energia edo sinergia hori oso polita izan da, oso organikoa, oso naturala, eta orduan horregatik elitu gara iaia emakumeekin. Baina badago izanen bat, mutur biltzen eta ekomodon edo boina zelosia egin ere badaude mutilak. Baina bai, emakumeen esparroa dela esan genezak. Claro, bai, gero dakazute kolaboratzaile desberdina bai, ez? Osa, Kung-Fu, Boina Zelosegi, Tololosarrak, Ekomodo, Tintoreria Salvaje, Uzti Urkixo, Gorka Larkan, mutilak, Udaletxe, Bilboko Udaletxea, Fashion Revolution, Bass Design Center, Kopera, British County, dana. Bai, osa, argi utzen egin nuena da, azkenan baditugu kolaboratzaile pilo, baina ekintzado proiektua bi izati ezberdinetan banatzen dela. Bata dela erakusketa egonkorra, betidanik zukizan duzuna, beti ongo dana hor goizeko 8:00 eta hor sartzen dira kolaboratzaileak, aipatu dituzune markak, eta gero bezala batetik dago tailerren edo laboratoriaren aldea. Non justo bakarrik emakumeekin egingo ditugun tailerrak dira, eta hauek bai dituzte ortegi zehatzak eta pertsona zehatzak parte hartzeko. Libe, nik badozkat galdera pare batetik topatu dituzuen parte hartzaileen artean, moda jasangarrirako kulturari dagoeneko txertatuta, barneratuta zegoen, edo kasu batzutan bai eta beste batzuetan izan da, tira, bagoaz aruntz, bagoaz jasangarritasuneruntz, eta aldatuko dugu, sortuko dugu gama bat parametro hauetan kokatzen dena, nolako izan da hori? Ez, gu hasieratik oso argi geneukan, moda jasangarrirako markekin lan egin nahi genuela. Azkenan guretzako moda jasangarritasuna da bizitzeko modu bat, alternatiba bat. Orduan ez da soilik kontsumitzerakoan moda, edozein gauzetan da, bai hezkuntzan, bai harremanetan, kontsumoa. Orduan gure balore printzipala hori da, jasangarritasunetik edo naturaltasunetik gure mundua sortzea. Orduan beharrezko balioa zen jasangarritasunetik aritzea. Eta adibidez, tailer horietan landuko dituzen gaien artean, ze topatuko dute, edo beste modu atera galdetuta, oraintxe pentsa ez, bere proiektu batekin ekintzaile eta hortan murgiltzen ari dan norbaitek, pentsa lezake, nik hemen aipatzen ari diren bizitza kultura hau eta balio hauek neriak ditut, eta akaso proiektu hau ere txertatu barko nuke balio horietan. Jende horri laguntzeko bidea ere izango duzue, edo bada modurik beste alde zuekin harremanetan jarri eta ez da egit elkarlanik sortzeko, edo nola bizi duzu hori? Guretzako azkenean hau ikasteko prozesu bat da. Gu geu ere oraindik jasangarritasunean lan handia egin behar dugu, baina pixkanaka dagoaz mundu horretan, azkenan informazio gehiago behar dugu eta lanketa bat, baina hurbilduko den pertsona oro, naiz eta igual jasangarritasunean hainbeste zaritu, alternatibak bilatzeko ideia pilokiko dituzte hor, eta lehen mariak esan den moduan, zare bat eraiki nahi dugu, laboratori bat eraiki nahi dugu, eta bertan hitz egin, harreman berriak egin, ikasteko modua, kontaktuak. Orduan, naiz eta orain jasangarritasunean hasi, edo oso landuta egon, edo norre hurbildu daiteke, eta bertan guztion artean ikasi. Bale, eta gutxi gora bera, egitaragua zein izango da, konta iguzu. Egitaragua, datorren astelenean 12an hasiko garaia, eta 30 arte egongo da, hori goizeko 8:00-tatik 8:00-tara. Eta gero, astean behin gutxi gora bera, aste batzuan birritan ekiko ditugu ekintza zehatzak. Alde batetik baitugu tailerrak, hasiko gara Barbara Leonekin, rekonstrukzion, zapatak berrerak egiteko tailerra izango da, eta bai parte hartzaileak eta kooperak emon dizkigune zapatekin, zapata berrekingo dituzte, eta bakoitza bere zapata berezi eramango du etzera. Gero baita ere, zuk esan duzu moduan, betitze zaitua, adieraziko digu apur bat, tailer baten bidez, nola lantzen den arropa eta personalitatea, ez? Igual historian zehar egon diren pertsonai famatuak zergatik zeukaten harremana haien arroparekin eta zer esan nahi zuen
horrek, ze balio moten diogu gure arropari. Gero, noski, Maria eukiko dugu zurekin, eta bueno... Zer egingo du Maria, hori da, Libe, hemen dator Maria, eta ez du nahi bere burua hitz egin, baina guretzat garrantzitsua, eta interesgarria da, así que zu kontatu, Libe. Maria, zu kontatu, bai. Jo, ematen dut denbora zuen niri buruz nagoela. Ez, barkatu, kontua, oso proiektu interesgarritan zabiltza murgilduta, eta guri poza hondi ematen digu, bigarren kafeko kolaboratzaileak, horrela gauza interesgarritan aritzea, gauza ederra da. Horren, zuk lotxari gabe, kontatu iguzu zer egin barru zuen hemen. Nik tailer bat emangot. Osteguna 22an, 3:00 7:30 eta izango da diseinatu bitxi bat Euskal Botanikan, gure inguruko zelaietan inspiratuta, udaberriko zelaietan. Eta, betikoa izango da diseinatu eta gero produzidu 3D makinekin. Maria, nik azkeneko ostegun batzutan kale egin dut, eta ez dakit hitz egin ote zenuten zure kolekzio berriaz. Hitz egin zenuten. Horregatik, ematen dute gola traba. Ez. Gure erabakia da, ez zurea, zula sai. Baina, mrlaspir.com webgunean murgilduta, agertzen dira hor pare bat argazki segituan, eta bada, gama bat, berde, ilunago, pistatxo, grisazio, berdesketan, oso politia, hor badago, ez? Kontatuko zuen tailer horren tonalidadetik behintzat, alako inspirazioa edo abia puntu bat. Hori da, azkenengo kolekzioan inspirazioa izan da udaberria. Orduan, pixkat zer ikusia da eguiko da nire azkenengo kolekzioko lorekin. Baina, bakoitzak gero, beran sorkuntzan, sortuko ditu beran gauzak. Así que, aterako dira gauza politxan ikuste dut. Ederki. Bai, ze gero hori, Mariaren bitxikeri zoragarriak eta gero, urrengo astean eziko dugu lehen aipatu ditugun Base Design Center, emongo dauen charla materiales sostenibles o materiales sostenigarri buruz, eta gero bioplastikoak eraikitzeko aukera egongo da, eta gero azkenengo astean ja bukatzeko eukiko dugu pelikulen edo, film laburren aurkezpen bat, British Councilek eta Basque eren eskutik emandakoak, eta azkenik biga bandguer erakutziko digute edo parte hartukuten pertsonentzako adieraziko dute nola ibili sostengarritasunaren munduan enpresaren aldetik. Nola eraiki zure enpresa, baina jasangarritasunetik. Eta, egitara guzti honen ekintzak, dakate aforo bat, doaini bira, baina izen ematea nun eman behar da? Webgunetikan edo zelan doia? Bai, zoritzarrez, esan darra daukat, tailerrak beteta daudela. Bai, azkenan COVID-aren kontuarekin, jende guztiren artean egin barritu, eta, 7 pertsonetakoak ziren, eta berehala bat bete dira. Baina, adibidez, txarletan eta parte hartzeko, erendik lekua daukagu. Orduan, webgunean badago atari bat, non jartzen dago parte hartzea, eta bertan email bat bidaliz, lotura daukazu, eta email bat bidaliz gure listan apuntatuko zaitugu. Oso, ondo. Eskerrik asko. Esan du Libek zoritxarrez, baina izu ze gauza ona, izen guztiak emanda, lekurik ez izatea, horrelako egitasmo batek, alako harrela izatea, zoritxarrez orain entzun eta nahi zuenarentzat, baina izue, behonde izuela, eta atera daia, espero bezain ondo eta izan dezazuela beharrezko arrakasta, baina batez ere esan duzen bezala, hau etorkizunean saretzen jarraitzeko, gauzak egiten jarraitzeko proiektua dela, beraz, abia punto izan da diona, baina etorkizuna izan da dio bea, eta kontadizaguzuela, izango dugu aukera. Maria Romero Laspirrek baimena ematen badigu behintzat, gehiago hitz egiteko guztiaren inguruan. Bai, kontako zu edo justo bi aste barru, dan ere tailerra. Orduan, ez zingo nahi etorri. Oi, ama! Bai, orduan etorriko nahi urrengoan, eta kontako duzu edana. Igual Liberi deituko diogu da esango dio, Libe, Maria gaur kale egin du, baina konta eguzu zemuz ari da. Osondo, neu zuzeneko bat egingo. Hori da. Igual zuzeneko bat inaldugu. Hori da. Libe kerron, mila esker, zure demoragatik, eta hori hartuko dugu tartetxo amenik aste pare batetara kontatzeko, pixar jarraipena egiteko, orain arte egin duzen guzti horri. Osondo, mila esker zuei. Izan ondo, aio. Libe, agur. You know I love you, but you have realized I don't belong to you. You know you're my hero, but you're not the strongest.
Maria Romero Laspirroi musukoa jarri du eta bazi joan, baina izuet zaitu agurtu, Maria. Ja, gero kontura hona. Maria Romero Laspirroi bai agurtu gozaitugu, bi aste barru beraz kale egingo duzu, baina Libek esan digu zuzeneko egiteko prest dagoela, beraz konektatuko dugu Bilborekin, eta kontatuko digu zemuzari den izaten zure tailer hori, eta hurrengo astean edo egingo dugu, lasai, moldatuko dugu. Igor estanko nari izango diogu, Igor, poema bat aurretik edo poema bat atzetik gauzak ez dira gehiagia aldatzen. Eta hitzei buelta emango diogu eta moldatuko dugu. Eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko zuei. Aio. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Lauak eta 51 minutu, Youngblood Brass Bandekin ari gara. Gaur Brass Banden nazioarteko eguna ez da, baina guri horregatik eman digut arte batean, eta Innobody ari gara entzuten, baina segituan beste instrumentu batzungatik ordezkatuko ditugu metalezkoak, edo metalezko batzuk akaso izango dituzte egunotan, baina folkaren inguruan aritu behar dugu, aipatu dizuegu, aitortu dizuegu, Tolo Folk atzo abiatu zela, eta asko daukagula kontatzeko horren inguruan, beraz zaudete hor, eta segituan gurekin izango ditugu, egitasmonen antolatzaietako bi aurten lehenengo dizu izango du, baina espero dugu esan da bezala etorkizunari ere ondo bidean gozo heltzea. Postala iritsi zigu, Juri? Nik aipatu behar non, azkeneko egunetan ez dugu aipatu, baina badaukagu dataia. Urrengo astean aukeratuko dugu. Datorren astean izango da? Bai, datorren astean aukeratuko dugu. Badaukagu data, erabaki dezu. Nekin ezer. Hau itzein dugu lehen, Inigo, etzeago atzen. Biteu hau. Datorren astean erabakiko dugu eraz. Datorren astean, eta gaur iritsi da bat, baina esan genuen martxo bukaeran EPA, martxo bukaera ezela, esan digute Xuri Beltzak idatzi dula postal bat, baina ez dela iritsi, eta ni ez dakit, zai egon gobean ez gan zai egon goz, honea ez da iatzen. Baina, egun hauetan iristen bada, sartuko da lehiaketan, eta bestela sentitzen dugu, baina hurrengo astean garailea zein den esango dugu. Gure postalen lehiaketa argitu behar dugu, eta Ili Kafe makina eta Ili Kafe produktu sorta hori nor jasoko duen ere jakin beharko dugu. Beraz, esandakoa segituan folk giroa murgilduko gara.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu Goiuri, zu datorren egunetan Tolosatik ezin aterata ibiliko zara? Bai, egia da. Eremu gorrian gaude. Bai, barkaigu zuen, zuleok, baina... Tolosarrismo alerta martxan jarri beharra daukagu. Bai. Kontatu dugu noiz bai Tolosa hiriburua izan zela? Bai, onartu behar dugu, saio Euskal Herri guztiarentzat egiten dugu, baina saio honen muinaren zati handi bat Tolosarra gara, eta hori batzutan nabaritu egiten da. Saioa Tolosatik egiten dugu, hori ere batzutan nabaritu egiten da, baina gure alde esan behar daukagu erru guztia Goiuri ez daukagu laguk. Herri santu hontan, jendeak ezak igeldik joten. Egia da. Pentsa, ere zerki eta guzti egin diote, Tolofol jaialiari. Atzo abiatu zen, esan da bezala, musika eta dantza uztartuko dituen egitaragoa, osatu da Tolosako, Gipuzkoako eta atzerriko taldeen eta artisten parte hartzearekin. Aste santuko Pasko astean, Tolosarrek eta bisitatzen gintuztenek, ze orain ezingo gaituzte bisitatu, kulturaz gozatzeko aukera izango dute lehen aldiz ospatuko den aipatu dugun, Tolofolk, kultura herrikoiaren eta munduko musiken jaialdiari esker. Hortxe tartean Xanti Urruzola, Zigor Sagarna, Manis Urruzola, Gariko Itxiobergat eta beste hainbat, ez dakit, ideia hori josi, lapikoan sartu, su geldoan jarri, gero sua bisitu, berriz ere sua gelditu, garaiak ez dira izan, sukaldaritza konstanterako modukoak, baina tira, lortu dute, errealitate hori gaur egun, edo prozesu guzti hori, ideia hori gaur egun errealitate izatea, eta Manes Urruzola eta Gariko Itxiobergat gurekin ditugu dagoeneko, bigarren kafearen laborategian, beraz bioi arratsaldeon eta ongi etorri bikote. Apa, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Geldik egoten ez dakien jendea. Gustatu zait, zu geldoarena eta zu biziarena, eta bastante suaren ingurun ibilikea, batez sukalde ingurun indite huilerak, Horren zalantzarik genuen, baina sukaldean izaten da zerbait normalean ezinbestekoa dena. Gauzak tajuz egin behar dira, sua bere puntuan, eta sua gora, eta sua bera, eta sua itzali, eta berriz ere piztu ibiltzen bazara, normalean babarrunak hautsi egiten dira. Baina zuek lortu duzu, egitara guztia josi, eta Tolofolk ala moduz behintzat Garikoitz aurrera ateratzea, ez dakit nahiko zenuketen moduan bertan, baina gaur egun, momentu hontan, horrelako ekimen bat abiatzea, bada pozik egotekoa, ez da? Bai, pozik egotekoa, eta, babarrunak aipatuta egia da irakiten aidean momentun pare bat aldiz irakina ustea kolpea martzaiela. Ona izaten dela Tolosako babarrunentzat, eta gure kasuan, irakiten hasi kolpe batzuk jaso ditugu, baina azkenean nik uste plater txukunatea dugu. Gero aztertuko dugu egitara hori goitik bera, eta gainera aipatu dugulen ere sorpresatxo bat izango dugula, ze gure laborategirik oso gertu soinu probak astear dira, edo aurre muntaia hori martxan da, eta gaurko artisten bat hemen laborategian izango dugu. Baina Manes konta iguzue, nondik sortu zen ideia, badakigu sukalde inguruan gertatu zela, baina nola otu zitzaizuen tira, folkaren inguruan, munduko musiken inguruan, kultura horren inguruan, egingo dugu jaialdi bat. Egia esan, erdi brometan erdi serio hasi ginean, lagun talde geragu, bakoitza kuadrilla desberdinetakoa, batzuk gehiago dantzarekin lotuta, beste batzuk gehiago musikarekin lotuta, beste batzuk gehiago komunikazioarekin lotuta, eta hoxe, ez da, erdi brometan erdi serio hasi ginen, aitortuz, Tolosan bizitza kulturala oso aberatsa dagoela, baina baita ere kontziente izan da, Pasko astean ikusten gendula utxunen abarmen bat, hoxe, ez da, Pasko astean bizi kulturala bizi berritzeko proposamen bat egin behar gendula, folkaren inguruko azala ere hasieratik nahiko garbi geneukan, eta hoxe, egitarau posible bat ilusioarekin lantzen hasi, eta holaxe udalari aurkeztu genion, nahiko ondo ikusi zuten, aurrera bezala, argi berdea eman ziguten, eta hortxe. Eta argi berde horren atzetik martxan jartzea, baina nik galdetu behar nizuen, pandemia ez dela izan, ez ustean harrapatu zaituzten zerbait, baina bai izan den horri batean, ze ideia bera, Gari, bai sortu zen pandemia aurrean, naiz eta gero aipatu duen lapikoaren eta suaren gora bera guzti horiek bai izan dira dagoeneko COVID-arekin gora eta beraz. Bai, esan zagun babarrunak lehenago eusita gentuzkala, baina bai, izango da urte terdi katxondeoko WhatsApp talde bat sortu zela honen inguruan,
eta pixkana forma ematen, eta, bueno, serioski bildu beharko dugu, eta konfinamentu bezperan, egin gendun lehen bilera serioa. Dagoeneko baharron usaina bat zegoen. Bai, ja, udetan sartuta zeuden. Bueno, aipatu dugu atzo abiatu zela, egun batzutako egitara osatu duzu, Manex, konta eguzen nola josi duzuen hori, aipatu duzu batzuk dantza girotik, besteak musika girotik, danak ere kultura giroan behintzat bai ibilitakoak eta aritutakoak, baina ez da asteburu bateko edo bi emanalditxorekin osatutako egitaraua, egun batzuk, emanaldi batzuk, oso formatu ezberdinetan, leku ezberdinetan, nola josi duzu hori guztia? Bai, bueno, egia esan, hasieratik garbi geneukan oreka bat lortu nahi gendula, zentzu guztitan. Oreka nahi gendu lortu, garbi genulako jaialdi honek izan behartzula bertako artisten erakusleio bat, eta baita ere atzerriko artistak ekarri eta bertan kombinazio hori lortu nahi gendula. Kontzertu txikixeagoak eta kontzertu handiagoak kombinatu hartzitun jaialdi bat, eta gero ez dena bakarrik musika kontzertuak izan behar zutela, baita ere nahi genuen formato didaktiko, hitzaldi erakusketa formato bat ere gehitu jaialdiari. Eta horregatik hain zuzen ere atzo, hasi ginen formato txikiagoa izan daiteken didaktiko horrekin, hitzaldi erakusketa batekin, eta gaur ja arrankatuko dugu musika kontzertuekin. Gaurtik eta igandera arte 6 musika kontzertu izango ditugu. Bueno, banan helduko diogu programari, Oiana, eta hola, banan kontadi ezagutela zer daukagune ikusteko dantzuteko. Bueno, abia puntu gari atzokoa, asteazkenean kulturetxean, arratsaleko 7 Luis Astiasaran izan zenuten, konta eguzuz izan zen bertan. Bai, ikuste genduen folk jaialdi baten barruan Manexek aipatu duen bezala didaktikak ere egon behartzula, eta zorionez, bai eskualdean, Gipuzkoan eta Euskal Herrian folk musikaren inguruan eta artisau eta langile asko dauzkagu, akaso bere barne merkatuan ezagutzen direnak, baino nik uste beren lana ezagutzera eman behar dela, eta pixka bat horretara zuzendu ginen. Luis Astiasaran izan genduguekin, soinu jole aski ezaguna, eta gaineraz soinu konpontzailea. Eta atzokoa naizta formato txikiagoan edo izan zen, nik uste erakustaldi zoragarri bat masterclass esaten den bat eman zigula, bere ofizioaren sekreto danak erakutsi zizkigun, soinuaren akordeoi eta trikitixen sekreto guztiak, eta nik uste bertaratu ginerentzako, eta izan zela oso ekitaldi aberasgarria. Beraz, abia puntu hori, baina kontzertuentzat txanda dagoneko Manexa aipatu duzun bezala gaurkoa, Luis Antonio Pedrazaren eskutik, plaza berrian, Tolosan, arratsaleko 7 aipatu dugu dagoneko soinu probak asteare izango direla, ze ikusiko du bertaratzen denak? Luis Antonio Pedraza da folk musikaren referente bat, referente handi bat, Zamoratik dator, eta beira, gainera, bere izena aipatu, Inigo, eta agertu. Eta agertu zaizkigu. Eta Zamoratik datorren artista bat da, batez ere txistu eta danbolinarekin aritua eta aditua, eta gaur taula gainean izango dugu bera eta gainera piano jole batek lagunduko dio, eta bi dantzarik ere lagunduko diote, Zamorako bi dantzarik. Denak hurbildu zaizkigun arte, eta dagoeneko estudian dauzkagu, bienvenidos, ongi etorri bigarren kaferen laborategira, zigor sagarna antolatzaitako bat hemen da, etxean bezala, mikrofono kondensadoreko hori danbolinaren zat izango da, dinamikoa zigor bere txistuaren zat, beraz joan zaitezteko katzen, eta guk jarraituko dugu aurrera egiten egitarabarekin, eta gero ekiko dugu aukera beraz Luis Antonio Pedraza eta bere taldekideak entzuteko. Baina ostiralean baduzu, gari beste proposamena, Eneko Dorronsoro, Fredi Pelaez eta Peio Irigoyenen tamainako hiru musikari elkartuko dituguta. Bai, nik uste gaur egun hemen Gipuzkoan eta inguruan ditugun musikari oso onak, pixka bat etxeko folka adieraziko digutenak, trikitixa piano eta txistu doinuekin. Hori izango dugu ostiralean, eta larun batean berriz menu bikoitza edo plater bikoitza eguerdiko 12an, Plaza Zaharrean Hector Braga izango da, Manex?
Bai, Hector Braga, eguardiko 12 plaza zarrean, Hector Braga da multi-instrumentista bat, Asturiesetik datorkiguna, eta, bueno, pentsatzen dugu oso kontzertu interesgarria izango dela. Printzipioz, bera bakarrikariko da taula gainean, eta instrumentu pila bat joko ditu, baina azken momentuan, bueno, baita ere jaialdiaren asmoa ere bazelako bertako artistak, atzerriko artistekin elkarlanean jartzea eta elkar ezagutzea eta sinergiak hain modan dago hitz hori sortzea, azkenean bertako musikari batekin, Iraidean Sorena perkusio jolearekin arituko da Hector, beraz biak izango ditugu taula gainean. Hori larun bat eguardian izango da. Eta arratsaldean zazpitan Leidorren koklea izango du, Orekateek izen emanaldia, horregari badago alako plater sendoa eta jende desentera karri beharko luken emanaldia, ez da? Berez esan liteke, jaialdi honetako, akaso plater ezagunena, nik uste plater guztiak diela berak, bazkari bat osatuko luketenak, baina baita akaso Euskal Herri mailan eta kanpo galdetiken ere daukaten izenarekin eta musika kalitatearekin gaineaz Zuaz Navarre eta Goikoetxeatarrek oindala ezain urte asko galtzear zegoen instrumentuarekin egindako lanarekin gaur egun noraino iritsi den ikustea erakuskizun bat izango da. Beno, horren inguruan aritzeko ere telefonaren bestaldean dugu, Arkaitz Martínez de San Vicente, Orekatekiseko kidea. Arkaitz, arratsaldeon eta ongitorri zu ere bigarren kafearen, hemen ez aizuzen bat jende daukagunta barruan dagoeneko, baina ongietorri zuri ere, aipatu dugu, larun baten izango zaretera Leidorren, ezaguna duzuzu gantzokia, ezaguna duzue, baina izango da berezia, ez? Garai hauetan, horrelako jaialdi baten barruan, Tolosara etorri eta printzipioz Tolosarrak bakarrik izango dituen antzoki horretan emanaldia eskaintzea, ez da? Bai, kaixo, atxaldeon guztioi. Bai, aizu, bada berezia, eta, egoera, bagian beti alde hona bideatu behar zaio, eta, bariatuko dugu ikusteko Tolosarren artean zen nolako publiko potentzial du, ez da? Entzatzen dugu esango aldameneko herritatik etorri direni, baizik eta egongo direnak bertakoak izango direla jakina. Aizu Arkaitz, Tolosan aritzea, Leidorren aritzea, baina akaso hori baino gehiago horrelako jaialdi baten baitan aritzea, ez? Folkaren inguruan, munduko musiken inguruan, folkaren kulturaren inguruan, eta garai hauetan horrelako ekitaldi edo egitasmo bat jaio dela ikustea, hori da akaso ospatzekoen duguna, ez? Hori da, ja berez garai hauetan ez erantolatzea bada pixat kontrako rontean egitea, baina hau da uholde baten kontra egitea, zeren gaina folk jaialdi bat izaki, mirestekoa iruditzen zait benetan, niri duele jabeteak otxentzidaten nian, eta pixat egitasmoaren berri eman, Kiston posa hartu nun, hori esaten ezena, bi alde horietatik, ez da. Guk ezagutu ditugu garaiak nun folk jaialdiak bazuten ibilbide handia eta sare bat zegon horren inguruan, eta egia da azken urte hauetan pixka galtzen jundala hori, faltan botatzen dugun zerbait da, beraz hori, esaten detena, bilbazuek, holako gauza bat antolatu garai hauetan, eta izan dadila luzerako gainera. Arratsaleko 7 izango da zuen emanaldia, ze izango du ikusgai bertan, koklea aipatu dugu, ze topatuko du entzuleak edo ikusentzuleak Leidorrera, larunbat honetan, hurbiltzen bada, Orekateek ikustera hurbiltzen bada? Hoxe, azken diska aurkeztuko dugu koklea, bertan boskotean aritzen gera, Mikel eta Nitxalapartarekin, baina gero buzukiarekin Juanjo Txandorena, perkusio Inigo Dia, eta hitzezko instrumentoekin Michel Duko. Orduan, batez ere azken diskoko kantuak joko ditugu, baina pizkatez ere izango da gure ibilbidearen zehar egin ditugun kantuen errepaso bat, baina bereziki zentratuko gera entzutzen kantu horietan. Egia da, gonbidatu berezi bat izango dugula, Xabi Zebeti izango da, Tolosarra, azki ezaguna, eta biesan komplikatu izan da, hau anuntziatzearena, zeren egoera honetan, berez ostiralean beharko bordelen kontzertu izan behar gendun, eta Rosia de Palmer antzokian, eta antzokia hunditan diskoaren aurkezpena diskoko gonbidatu egin egiten dugu, eta haien artean Xabi Zeberio dago.
eta bera aurrengo gunean Oporton edo Lisboan emanaldia zeukan, orduan, bueno, logistika guztia zen nola bera Bordeletik Portugalera. Total, que gauza lenguan ditu ziten haizu etxaen hau, osea, que suspenditu da bai Bordelekoa eta bai Portugalekoa. Ordu, bueno, jode, nola ez. Orduan bere izango dugu, gonbidatu bezala. Berri txarrek izaten dute honetik, eta zalantzari hori bat izango da, eta bertara hurbiltzen direnek eskertuko dute. Manex, Gari, zuek zerbait nahi duzu esan Arkaitzi, edo agurtu egingo dugu, Batez ere aurren momentutik eman zigun erantzuna eta eskertu eta besterik gabe. Eskertzen dugu erantzun hori, Tolo Folken izenean, gure ganatu egingo dugu, baina batez ere eskertzen dugu Arkaitz Martínez de San Vicentek, Oregatek isiko kideak, bigarren kafearen zatartutako, minututxo hauek, kakapila eta gozadezazuela Leidorren Arkaitz. Mi esker, handu izan. Eskerrik asko zuri. Ale, aio. Eta programazio honi egitara honi oraindik geratuko zaio, baina gerora izango dugu aukera igandeko Udal Txistulari Bandaren Berdura Plazako kontzertuaren inguruan, eta baita Alan Griffin, Arkaitz Miner, Juanjo Txandorena, Iraidan Sorena eta beste hainbatek eskainiko duten horren inguruan aritzeko, ze Iraidan Sorena ere izango dugu telefonaren bestaldean, baina uste dute hemen zaidozkagula eta momentu ona dela Luis Antonio Pedrazaren abesti bat entzuteko, ez da gitantzariek toki gehiagit topatuko tezuten, kamarari buelta emango diogu gure entzulek ikus dezaten, bueno, gure entzulek ikus dezaten, haze saltxa montatu duguna hemen, azken orduan iaia pianoare ireki dugu, baina uste dut ez dela ideia honegia izango, eta orain bai, beharko dugu, Luis, voy a necesitar que pruebes un poquito, porque las cosas aquí no se hacen así al vuelo. Un segundito. Wow! Zoragarria ba, oraintxe ikusi eta entzun berri duguna, eta gertatu berri dena, Luis Antonio Pedrazaren abesti bat entzun dugu, bere dantzariekin, ondoren pianoak eta lagunduta izango dira Plaza Berrian, así que, bueno, gracias a los tres, que ha sido un placer, que estas sorpresas nos gustan mucho, y que luego nos acercaremos a veros que estáis aquí al lado y aprovecharemos el momento. Eskerrik asko ba, Luis Antonio Pedrazari eta euren dantzariei, Zigo Sagarna antolatzaileari ere, eraman tragoa hartzera gure kontu zigor. Eta guk jarraitu beharra daukagu Garikoitz eta Manesekin, ba, aipatu dugun, gitarra bari falta zaion igandeko plan horri heltzen, Gari, ze udal txistulari banda izango dugu. Begira, zerbait dauka inigo. Wow, itxoin barkatu. Traeros Chaldeán, queríamos desde Zamora traeros una muestra de nuestra música, además que tiene corazón también. De Euskadi está Aitor Furundarena, Garikoitz Mendizábal y Kepa Junquera. Están los tres en mi último disco, así que para vosotros, para todo el equipo de Nets Ratia y con todo el cariño. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, zalantzari gabe gainera poza, Aitor Furundarenarekin, Garikoitz Mendizabalekin eta Kepa Junkerarekin, Pedrazaren diskori, mila esker, gracias a todos, eta esandakoa, aurrera egingo dugula Gari, ze igandean badaukagu beste proposamen parea, batetik udal txistulari banda, goizetik. Eta hau mende ez dugu Tolosarregi jarri nahi, baina ze sasoian dagoen Tolosako udal txistulari banda. Bai, Tolosako udal txistulari banda, segurazki Gipuzkoako txistulari bandarik zaharrenetakoa izango da, eta gainea maila oso honeko txistulari banda, baino
guk ikuste genduen olako jaialdi batean, herriko folk azkenen herri musika da noski, eta herrian olako talde bat edukita ikusgarritasun haundiago eman bertzitzaiola, eta akaso pixka bat bere ohiko emanaldietatik konfort gune hortatik atera, eta pixka bat beraien gozamen eta luzimendurako toki bat eskaintzea. Euretako bat atzo ibilizan, hemen goizan laborategian, txakurrarekin bisitan etorri zatu. Bai, tira, ez zigun kontatu kontzertua zutenik. Ez, eta txistua jotzen ibili horrez, piano jotzen egin zan. Bai. Galduta dago mutila hau. Bueno, txistulari xelebra dazkago herri hontan, musikari xelebra xamarra dazkago herri hontan. Bueno, eta egitara hori amaitzeko Plaza Berrian, arratsaleko 7 igandean, Alan Griffin, Arkaitz Miner, Juanjo Txandorena, Iraidan Sorena, eta herriko artistak ezagitorze sorpresa dauden manez, baino haze laukotea abia puntu bezala horre elkartu duzuena. Bai, hori pastelaren ginda izango da. Jaialdia bukatzeko pastelaren ginda eta The House from the Window esaten dana, esan dugu, garbi dago, folk irlandesa eta bertako folkaren aitzekian, sekulako izenak, lagunak ditugunak ere bai, eta Alan, Arkaitz, Juanjo eta Iraiderekin batera, herriko artistak, baina ez bat, ez bi, ez hiru, asko igoko dira eszenario gainera, beraz mugimendu asko izango dugu eszenatokian, eta pentsatzen dugu, jaialdiari bukaera emateko festa polita izango dela. Sorpresatxoien inguruan, akaso protagonizetako batek kontatu beharko dizkigu xehetasunak. Iraidan Sorena, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, hemen ari gara, guztioi, Manex, Gari, hemen dago Juri, hemen dago Jana, eta Bostok, eta orain txeuki ditugu hemen Luis Antonio Pedraza bere dantzariak saltxa ederra montatu dugu Tolo Folken inguruan, baina gustora. Saltxa horren azken osagaia izango zaretezuek, baina haze ginda, ez, Manexek zion bezala pastelarentzat, Alan Griffin, Arkaitz Miner, Juanjo Txandorena eta zuzeu, eta gero herriko bestein bat artista, ze prestatu duzue Tolo Folkonen amaiera ekitaldi hortarako? Musika handetza, eta, aintzina taldearen errepertorioko abestitxo batzuk berreskuratu ditugu, eta hori, naspetatxo txiki bat. Iraide, Tolosan hariko zara, inguratuta, beste musika handi batuta zinguratuta, baina lehen aipatzen da genuen eta galdetu diogu Arkaitz Martinez de San Vicenteri, horeka tekiseko kideari esan diogu gaizu, ez dakit ospatzekoa den kontzertua bera, edo horrelako egitasmo bat aurrera atera izana, Tolofol bezalako errealitate bat egi izatea, ze perkusio profesionalaren eta batez ere folkaren alorrean zabiltzatenok, zure kasuan ez da berri makala, ez horrelako jaialdi bat antolatu izana. Ospatzekoa da dena. Ospatzekoa, mirestekoa, eta benetan ez ditut hitzak azaltzeko. Nahiri deitu ziatenean, eta zantziaten kontzertu bat, eta kontzertu bat zegoen jaialdi baten barruan, esaten da, edo ametsa da, begia da, edo hasieran harrituta geratu nintzen, beraz, eske, benetan ospatzekoa da, eta, espero dut gainea datozen urteetan jarraipena batea, ez? Zenolakoa da bestela Iraide une honetan musikari profesionalok orokorrean galdetzea asko da, baina folkaren giroan ari zaretenok, eta noski hezkuntza hor dagoela eskerrak, nolako izaten ari da zuek kontzertuak lortzeko prozesua, kami proiektuare hor duzu eskuartean, ez dakit garairik ilunenak ez dakit, baina ilun xamarrak badira, nolari zarete bizitzen oraintxe dugun egoera guztia? Garai ilunak dira, baina, egia esan, guain dela urte bete konparatuta ez, askoz egoera hobean gaudela ez da, eta aurreko folk jaialdiak eta adibidez aintzina folkean jonun nik kamirekin eta ospatu egin altzan ez da, eta orduan konparatuta orain dela urte bete nolak den etxean bideoak egiten, ez? Bakoitza bere etxean, oso garai ona. Aurreko garaiakin konparatuta, nik uste folk jaialdiak eta folk mundua orokorrean berpiztunde moduko batean dagoela, hori ere ospatzekoa da. Eta, nik uste hemendik aurrera hobera ingo degula. Garaiak ez dira errezak,
kontraina, bueno, kontraina daude, laguntzak ere bai daude, eta nik uste Euskal Herrian batez ere, kultura ez dago geratuta, ez dago geldi. Eta orduan, bueno. Eskerrak Iraian Sorenari guretzat arte hartzeagatik, eskerrak hor borrokan jarraitzen duzuelako, igandean kontzertua goza dezazuela eta etxean ariko zaren ez, bueno, lagun, senide eta bestelakoak hurbiltzeko aukera izango duzu. Gainera, Tolosatik kanpotik iritsiko ez direnez, Tolosa Arroi berezia, Tolofol jaialdi hontan euren babesa dirazteko eta hortxe plazan aritzeko, eta baino beste hitz egin dugu Iraian Sorenarekin, Kami proiektu horrekin, bigarren kafearen laborategian kontzertu akustiko elkarrizketa akustikoat egin bar genuela, beraz, Iraide, botako dizugu berriz ere, eta egunen batean itzordua jartzen dugun eta gozatzen dugun zuekin hemen. Bai, pres gaude. Eskerrik asko, bai. Mila esker zuri eta esan dakoa, gozatu Tolo Folkau, ondo izan? Bai, agur. Adio. Eta ipatu dugun kontzertuanekin amaituko da Tolo Folk, eta orduan Garikoitzek eta Manesek atxeden hartuko dute, urrengo egunak atzotik hasita mugitu xamarrak izango dituzu, ez da? Normalean gauzer egin haundirik ez dugu eukitzen eta eskartik zerbait berriz asmatuko dugu, entretenitzeko. Bueno, bikote, Manes, eskerrak eman bardizkizuegu, gure etortzegatik, baina batez ere, eta nik uste musikariek dagoeneko esan duten bezala, horrelako egitasmo batean sinisteagatik, badakigu ez direla garai errezak musikarientzat, are gutxiago antolatzaientzat, eta zuek lortu duzue, beraz, bejonde izuela, eta zueri sorterik onena, atzo abiatu eta gaur hasitako hontan. Bueno, eskarrik asko Inigo, egian oso eskertuta gaude, eta esango dizuegu gauza bat, nahiko entretenituta gabiltza, batez ere komunikabideekin, elkarrezketa pila bat egiterako deitu digute, seinale, zerbait mugitu dela eta zerbait mugitu dela oso pozik gaude, esan beharra daukagu, elkarrezketa pila bat eman ditugula, baina hau bezain atsegin eta magikorik ez dugula eman. Eskerrik asko, plazera handi bat izan da. Plazerra gurea eta osagai horietan zuek meritua, ze pentsa, ekarri dut hemen musikaria, dantzariak, diskoa, izan dit, marabila izan da, eta izan da dila horren parekoa Tolo Folkoni geratzen zaiona, iaia osorik oraindik gertatzeko baitago eta. Bioi, mil esker, eta gozatu. Aio. Aio. Eta hurrengo tartera abiatu bitartean, Kamiren mugen dantza diskotik Laskurain izeneko hau. Kami bera, Garikoitz Mendizabal txistularia, Josean Goikoetxea akordoilariari gara entzuten, Carlos Sagi Iraidean Sorena bera, hortxe Ander Garzia, guztiak bat eginda doinu ederra hauetan segituan, agendari helduko diogo Jana Maritorenarekin, ze ez dira beste gauza gertatuko datu zen egunetan, baina gertatuko direnei heldu behar diegu ez oian. Arratsaleko 5:20 minutu eta aurrera goaz. Bigarren kafean artezenikoen tartean murgildu behar dugu segituan, beraz, atera zuen papera, boligrafoa edo sakelekoan hartu apunteak, baino badaukago zer kontatu alasei. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Esan da bezala aurrera egin behar eta agendari heldu behar, ze badaukagu zer kontatua, esan da bezala, naiz eta ez den astebururik, asterik potoloena artezenikoen agendari dagokion ez oiena. Bai, ez dakit Manexek ere aipatu du Pazko astean agian ez dela, Tolosan ez zela gauza asko egoten, eta ez, akaso horregatik aste honetan ospatuko dela Tolo Folk, agian Pazko astean oroar leku askotan ere ez dira ekitaldiak. Antolatzen baina badaude batzuk. Eta aipatzeko gaurtik aurrera eta maiatzaren 12 arte, gure zirkua egongo da Errenderin. Eta gaur sartu dira Eremu Gorrian. Baina uste usarrera asko agurtuak bazituztela. Bai, zorionez. Bai. Vale. Beraz, Errenderi bezalako herri batek ematen du eta sobran gure zirkoko karpa betetzeko eta emanaldi goxo eta edarrak egiteko. Ziur. Bai. Beraz, aukera hori hortxe dago, gaurtik hasita gogoratu maiatzaren 12 arte. Eta beste proposamen batzuk, adibidez, futbolistok honek badauka, agenda, asteburu osorako betia. Bihar ostiralean Elgoibarren egongo da Zuaitz, bere herrian bertan, beraz nik uste dut hori emanaldi berezia izango dela beretzat, arratsaldeko 7etan, larumatean Burlatan izango da, eta igandean berriz Erandion. Beraz, berak kupo osua dauka beteta. Bai. 3 egunetan lanian. Ez dokero antzezlana Donostiara iritsiko da eta ostiralean eta larunbatean Donostiako antzoki zaharrean egongo da ikusgai arratsaldeko 7etan. Eta Donostian bertan beste ikuskizun bat, baina kasu honetan dantza, Mozart ados eta sinfonia. Miarritzeko Balandein ballet taldeak eskainiko ditu ikuskizunak bai ostiralean eta baita larunbatean ere Victoria Eugenian. 2 zatiz osatutako pieza izango da eta lehen zatian Amodio kontuez arituko dira Mozarten pianorako kontzertuen doinuen gainean eta bigarrenean berriz konfinamentuaren ilunaldi eta ziurgabetasunetan garatutako lan bat erakutsiko digute. Eta aipatzearren, agendan gauza asko ez dauen ez aipatzeko, Donostian oroar eta beste gero adibide batean ere ikusiko dugu, adibidez Biarritzeko Balandin baletarekin gaur entsegu iriki bat egongo da arratsaldeko 7etan eta horrez gain masterclass bat ere emango dute ostiral eta larun batean. Eta hau dantza ikuskizunekin asko egiten ari den zerbait da, dantza ikuskizun batzuk herrietara edo hirietara etortzen direnean, koreografoekin aukera egoten da hitzaldiak egitekoa, entseguak ikustekoa, eta zenbaitetan klaseak hartzekoa ere. Eta hau bada zerbait mugitzen hasi dena, eta uste dut oso interesgarria dela, eta dantza jendeari hurbiltzeko modu bat ere bada. Eta hori adibidez, Malanden ballet talde honek urtero egiten duen zerbait izaten da. Ziona. Eta larun batera heldu behar du. Bai, larun batean atzerrian lurra garratz egongo da ikusgai Aulestin. Normalean Aulestin orain antzerki topaketak izaten dira eta ikastaroa, baina aurten ezin izan da egin, baina emanaldia bertan egongo da. Horrez gain, Elekaren ipuin sortak askainen egitekoa zen 5:30, baina uste dut oraindik ere iparraldean gauza hauek geldituta daudela, kultura aldetik. Eta Ausarta, hau Gernika Lumon izango da goizeko 12:30. Bolonia Experimental konpainiako Jose Luis Magaña koreografoa Gernikan izan da Gernikako Ros Dantza Eskolan, masterclass bat egiten. Eta orduan, larun bat goizean ikusteko egongo dena izango da masterclass horretan egindakoa. Beraz hemen ere ikusten da, leku ezberdinetan masterclass hoietatik ere gero jendeari dantza hurbiltzeko gauzak egiten direla. Normalean hau gehiago izaten da dantzarekin, antzerkiarekin baino. Baina kaso antzerkiarekin horrelakoak ere egiten hasiko dira. Eta beste ikuskizun bat, eta gainera Gernikan bertan, larumatean arratsaldeko 8etan satiro. Honi buruz aritu izan gara noizbai, baina gogoratzearren Xanti Agirrezabala da bertan lan egiten duen aktorea. Eta norberaren gorputzaren inguruko hausnarketa egiten du. Zer da gorputza? Eta hausnarketa honetan ideia hau botatzen du. Eduardo Galeanok zioen bezala, Elizarentzat gorputza erruduna da. Zientziarentzat makina. Iragarkientzat negozioa. Eta gorputzak berak dio
Ni festa bat naiz. Ze ona. Eta gaur noski gure osteguneko saio guztitan bezala kafe utxartzeko tarte izango dugu eta horretarako badugu prest arte eszenikoen gure gaurko protagonista eta Oiana Maritorenak aurkeztuko dizue. Fear obliged by the fact you think this is forever. It's hard to step back. You leave your life so Beatriz Egizabal Oiokiegi. Lasarte. Ipuin kontalari, narratzaile eta klaun aktorea. Ingurumen osasun modulua ikasi zuen Arrasaten eta lagun aron hasi zen arlo horretan lanean. Hala zebilela, oiularik ipuinak kontatzeko antolatutako ikastaro batean parte hartu eta berehala hasi zen ipuin kontalari. 1988an ekin zion hain zuzen ere ipuinak kontatzeari. Bere lanarentzat lagungarri izan zitekeelakoan, magisteritza ikasketak burutzen hasi zen, eta berriro ere oiularik antolatutako ikastaro batean murgildu zen. Oraingoan, klaun ikastaroan. Klaunarekin pixkanaka maitemindu zen, eta oiulari klaunen aritu da urteetan. Horrela, 2005 urtetik dabil oholtza gainean. Besteak beste, Cesar Marcos kidearekin kontu kantoi taldean dihardu. Lan hauetako askotan, feminismoa dute ardatz. Ipuinetako estereotipoak irauliz eta iruditegi berriak sortuz. No, I'm taking the same path. 2016an, Ane Labaka bertsolariarekin Lasarten antolatutako ekitaldi batean egon, eta elkarrekiko sentitzen zuten miresmenak, 2017an, Erradikalak gara ikuskizuna sortzera eraman zituen. Biak improvisaketen mundutik etorriak, sorkuntza prozesu eder eta fluido batean sartu ziren. Bertso eta bakarrizketa uztartuz, urtebeten 36 plazatan ikusteko aukera izan genuen. Orain bigarren zatia eskaintzen ari dira, Erradikalak ginen. Formatu berdinean, eta gai berdin eta berri batzuk uztartuz, Euskal Herriko plaza ezberdinetan ikus ditzakegu. Azken Donostia antzerki saria banatu zen galan ere, bertan izan ziren beraien umore eta hausnarketa eginaz. Eta gaurkoan, gurean dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Bea Egizabal. Mila esker. Bueno, zenbat informazio. Bai, orain galdetzea egokitzen zaigu, Oianak denarekin asmatu duen, Beatriz. Bai, baino txundituta ja, hasierak hori, eta nunik atea duteni, bai, denakin asmatu du, alaxe izan da, dena, eta bai, baina harrituta. Ez zaite harritu, eserita zaude, egon lasai, eta gozatu. Galdera bat egin behar dizut nik, Beatriz, eta pentsatuko duzu, horrelako sarrera eta gero, horrelako informazio bilaketa eta joskuntza eta gero, haze galdera egingo didan honek, baina gure saioak bigarren kafe izena du, tarte honek kafe utxa izena du, eta guk galdetzen dizueguea kafe zaleak zareten, ala ez. Ba, izan dakoa naiz, baina jau da ja adinaren historioa, ez? Ja ez hartzen, ja ez. Lasai, ondo sentiaraziko badizu, jende asko kontatu digu gauza bera, eta batzuk aski gazteak zirelarik. Eta egon lasai, Beatriz, bakoitza etxean zaude, eta inor inguruan balin badator, eta zuk natural, ez larritu. Ja, ez. Ja está, bakarrik nago, baina azken bat falta zitzaidan. Egon lasaiz... Etxea guzteko eta ja está, indu. Alako xagea, etxeko moduko saio bat egiten dugu. Bai. Bueno, Bea, azken aldian, agenda aipatzen dugun bakoitzean, hortxe zaudete, Erradikalak ginen, beti esaten dugu, ez? Asteburu honetan kasualidadez ez duzue, baina hortxe. Aipatu dut nik Lasarten kointziditu zenuela Ane Labakarekin, eta uste dut aurretik hori miresmen hori bazeniotela elkarri, eta askotan izaten da, ze gogoa zurekin lan egiteko, aia zerbait egiten dugun. Eta holako zerbait eon omentzan hor, eta hortik atera zen, Erradikalak gara. Nolakoa izan da prozesu hori, nola hasi zineten lan horretan?
Bueno, egia esan, bai, oza, nekin izan zan, Lasarten egiten da urtero udaberriko bertso saioa, eta hor, saio bereziak deitzen dituzten hoietako da, bain ikasi den daudela bertso saioak eta bereziak, berezi hoitako bada, eta uztartzen dituzte urte desberdinetan, bertsoa eta dantza, bertsoa eta antzer, esparru desberdinetakin, uztartuta bertsolaritzarekin. Eta urte horretan, esan zidaten bakarrizketak, uztartu nahi zutela bakarrizketarekin. Eta orduan ni aurkezle moduan edo, ez? Nik bakarrizketak ez nituen egiten, nik kontalari bezala aritzen nintzen, gaina egia da askotan deitzen zuten, da bakarrizketa bat daukazu, eta hor, ez dakit oso ondo zergatik, baina beti bereizketa hori, ez kontalaria naiz, ez da bakarrizketalaria ez. Eta ere, ikusten ditunakola, ez da ere izan, hola ere mu bat gehiegi erakarri nahuena, 2006 arte, noski. Eta proposatu zidatenean, herrirako, ez da, eta gainera, esan zidaten, hola, Eba Atxek egiten duen antzeko, hola, presiori gabe, baina, bueno, baina herrirako nola zan, eta, bueno, venga, pues ya está. Zaiatuko naiz, eta orduan, nik idatzi nitu nire zatiak, eta hane, zegoen bertsolarien artean, Andoni Egaña eta Maialen Lujambiorekin. Bueno, egin nun, izan zen esperientzia oso ona, gustatu zitzaidan pila, oso eroso, eta bertsolaritzarekin uztartzea ere, ondo joan zen. Orduan gu, neta biok ezagutzen gara, herrikidea gehalako, oain, bere ama izan naiteke, hori ere aipatu behar da, Dena ez dago kontutu beharrik, Beatriz. Baina ez dugu, ez dala taberna ginotako inziditu degula, zen, bera sartzerako nila ateratzen, ez? Baina, genuen bata bestearen berri, nik bertsolari bezala ezagutzen nuen, gaina oso txikitatik, bere pixkat hasieratik ikusiet, eta berak ikusi nindun edo kontatzen edo, orduan, eta gero, talde feministetan edo, konpartitzen genitu. Orduan egia da, baietz, eta improvisazioaren aldetik, zegoela hor jo, polita litzateke, baina ez genuen inoiz, aurkitu, ez aukera. Orduan, holaxe izan zen, eta hori eta gero ja esan genuen, hombre, hemen badago zerbait. Eta horrela erabaki genuen, udaberriko bertso saio gura eta gero, zerbait elkarrekin egitea. Bueno, importantea da ere, lanku bitartez, beka bat zegoen, orduan, horrek ere lagunduzun, ja badakazu, ez dakit, batzutan behar da, ez, aitzaki bat edo helburu bat, bagoazen bekara aurkeztea. Eta hola izan zen. Eta orain bigarrenarekin zabiltzate, erradikalak ginen, batzutan esaten da, bigarrenak ez diainonak izaten... Nola bigarren hau? Nola ikusi zenuten bigarrena egiteko? Bigarrenarekin animatuko gara. Bueno, egia... esaldi guztik hasiko ditut, hola, egia da. Ez genuen espero erradikala gararekin gertatu zana guk ez genuen espero. Osa, guk beti esate genuen, zerbait duina egin nahi dugu, ez? Eta hori zan minimoa, duintasuna, ez? Eta lehenengo saioetan konturatzen ginen zerbait bingo aldiz jartzen ginen laultza gainean, oza, nik gauzasko egin ditut eta nek ere, bai. Eta konturatzen ginen zerbait gertatzen ari zala publikoaren aldetik, baina ez genuen oso ondo ulertzen, ez? Eta, orduan, arrakasta, ez dakit arrakasta deitu, edo, arrakasta deituko diot, porque ala izan zen, ez que gero bakizu, gero autoestimak eta ziurtasunak, landuin behar ditugu, baina egia da, ala sentitu genula, eta, claro, saio baino gehiago egin genitun, orduan, hain ondo funtzionatzen, hain gustora geunden, ikusten genuen horrek funtzionatzen zula, jazan, jarraipena behar du. Egia da, egia da berriro ere, egia da. Ni kontalari bezala, ohituago nago, ipuin batekin ez dakitzen denbora, edo, baina bertsolari batentzako, 2 urtetan,
bertso berdinak kantatzen egoteak, oso gustora, baina nik uste hanek ere, bertso berriak, ez, kantatzeko beharra edo gehiukiko. Bueno, ez, biona zan. Eta, karo, gai berriak sortzen ziren, ez? Feminismoan, biak gaude eguneratuta, ez, esan daiteke, jarraitzen ditugula, feminismoan ematen diran, ez da, eta zan gai berriak daude, eta gai berriak sartu nahi ditugu. Orduan oso natural zan, ja urte eta erdi pasata, apuntatzen gindua, ez hemen bagai hau. Orduan transizioa ere, holaxe izan zan, baina utzin behar da bat eta bestearekin hasi. Nei asko kosta zitzaidan hasieran, nik hor... Oain ez daituztet ikusten, ez dakit zuek egiten dezuen. Bai. Bale, da sorpresa. Orduan, karo, nik esaten nuen, honek oso ondo funtzionatzen du, zuek esaten dezutena, nola sartuka gara bigarren batean, ziurtasunik gabe, baldago bigarren zati honik, orduan kostazit zaidan, erabakitzea ez genula erradikala gara gehiago egingo, nik esaten nuen horruzten deu, eta ikuste badeu, honek ez zula berdin funtzionatzen, berriro gara egingo dugu, eta ez da gertatu. Honik ez da, ze funtzionatzen ari da. Bai, asko, guain adibidez, ez, hasiera batean nik esaten nuen gara izango, nik ez da aztuta daukadala, baina orain ginen egin nahi dut, orain da ginen, ez? Orduan, hori oso era naturalean, biak ikusi ditudelarentzat edo irudietan ere ikustait, formatoa ez da gehiagi aldatzen, mantentzen dugu, ez ginen jarri ere zerbait oso desberdina egitera, estenografia aldatzen da, gaiak aldatzen dira, bestuario, baina formatua bien arteko elkarrizketa bada. Eta, aurrera egin genuen horrekin. Eta bai oso gustora gaude. Aipatu duzun bezala, gai batzuk desberdinak dira, beste batzuk sakonago landu dituzue. Gai horietako batzuk aurreratuko zenizkiguke? Horrela pintzela datxo bat? Zer lantzen duzue erradikalak ginen berri honetan? Berriak, gaiak berez, edo beste ikuspuntu batzuetat, ez berriak dira, asko zen guk garan, asko hitz egin genuen, hasiera batean zen bertsolaritza eta bertan, hausnarketak, ez? Feminismotik, eta orduan, zati bat bertsolaritza zen, euskal gintzan, ere, gero violentzia edo zian orokorragoak, eta nik uste ginen hontan gehiago gu gorputza aipatu dezulen, eta nik uste bigarren hontan ere hasiera bat gorputzetik zijoan. Ze gertatu zen, elkarrizketa batean gararako esan ziguten, bapatean galdera bezala, eta nola egiten da ez lan intergenerazio? Intergenerazional, edo generazio desberdin, belaunaldi desberdinetako. Izan zen, lehenengo aldia, gero esatezu nola ez ginen kontuta, baina guk hori ez genuen, ez ni, ane gaxu, baina nik galderarekin izan zen, ostia, ezkegia da. Baina ez genuen nola bizi gara. Orduan horrek ere bai eman zigun bidea ginen entzat, kontutan ardokian, nolabait bai ikusi zitekeen, ez? Neska gazte promesa, eta ja heldutasunean dagoen, eskemakumea, ez? Orduan ja, horrek ere jolasa ematen zuen, elkarrizketa horretarako. Eta orduan hori gorputza edo behintzat ja gugatik, eta gero, lantzen ditugu, gogoratzeko, baina sexualitate, gorputzaren aldaketa, ez? Keda pixkat, badinakin gertatzen da, jakin dezazuen. Gero, merkatua, patriarkatua, ez? Ere, igual ezkerreko mugimenduan, ez? Zer gertatzen da hor feminismoarekin, zer... Horri guzti horri xirikatu edo maigainean jarri eta hausnarketak egin. Eta gero, violentziare bai, baina kasu honetan gehiago komunikabideetan, ez? Jasaten dugun
komunikabideetatik emakumeek jasaten dugun violentzia eta hori azpimarratu. Hortik dijoa eta hori, gaiak berez, hori, patriarkatua, esan behar nizuen patriarkatua eta gero zehar lerro bezala feminismoa, baina patriarkatua hitzarekin bada argi gelditzen datzean feminismoa dagoela, baina gero ere kontsumismoa eta sistema kapitalista eta hor, zehar lerro bezala, baino ikuspegi feminista batetik. Gaiak hortik. Eta izenburua bera, erradikala gara, edo erradikala ginen, baina nik uste dut izenburuaren inguruan, gure aurreko asteko gonbidatuak sakonago galdetuko dizula, beraz, bere galdera entzungo dugu zuzenean. Entzun. Aupa, bea, kaixo, aupa danoi, ez geha zautzen bea, eta izan ere ez dut ikusi erradikalak ginen, ez nuen ikusi erradikalak gara ere, baina denbora berbalak jokatzen dituzuela ikusita eta generoak asmatzeko gai zaretela eta nahiko futuristak izan zaitxizketela ikusita. Zein uste zudiala erradikalak izaten jarraitzeko bete behar dian baldintzak? Ez da hori ona otxarra den edo erradikalaren inguruan ideia berdina dakagun, baina ez dut ikusi, hori ere ja. Baina hori da nire galdera. Zein uste zudiala erradikalak izateko bete behar dian baldintzak? Beatriz azaldu barri dugu, galdera Andoni Mendizabalek egin duela, aurreko astean beha izan genuen protagonista, eta batez ere antzerki munduko eta artezeniko munduko argiztatzailea dela bera, eta urrengo astean Beatriz zuri eskatuko dizugu, galdera bat gure urrengo asteko gonbidatuarentzat. Baina hori iritsiko da, orain Andoniren galdera dieldu lasei. Guain horrekin urduri, esango dut, eta ez badet ezagutzen, zingo dut, ja jarri diazue presioa. Eta ez baduzu bere manaldia ikusi, pentsa, Andoni bezala. Claro, hori. Bueno, ja. Eso, porque hor badakat, claro, es que guantzezten gaude, eta orduan oso zaila dakau, gero besten agendak ustartzea oso zaila da, orduan ezin dut, gauza asko ikusi. Orduan horrekin ja konpontzen dut, ez badet ikusi aitzakia badaukat. Bai. Bueno, galdera. Berez, hasieran erradikalak gara sortu zenean, izan zen, guatuko zeate, baina hasi zianean gaueko manifak, izen bat zeukat, ez zaite etortzen ez, baina buru beroki beltzez eta beldurra aldez aldatuko da uste zala leloa eta hor sortu zen eztabaida handia, erradikala egiak zarete, orduan feminismoa bai, baino erradikalak ez, hortik atera zan izen burua, ez, azkenean zan, bai, erradikala gara, eta erradikala gararen sinopsian edo azalpenean, erradikalak erraietara jo behar degulako guzti honi buelta emateko. Orduan, erradikalak gara zan pixkat, erradikalak gara, gero erradikalak gararen ere ateatzezak, gu gara erradikalak moderatuenak, que berez ez da intentzio bat zan, zain beste gunoa gindua zen. Orduan, hor zan gara. Bigarren zatia egiterakoan ere, jakinda formatua eta mantentzen zala, ez ginen hasiko beste zerbait, eta orduan, egiteko ere lotura edo, kartela ere oso antzekoa da, koloreak aldatuta, eta ginen, ez, jarriko diogu, eta orduan hori zergatik ginen, eta orduan, erradikalak izateko zer egin behar dugun, berriro, erroetara, lehen erraiak zaten, erroetara joan behar dugu, eta orduan, izango gara, arazoan nundik datorren, ikusten edo aztertzen jarraitzen badegu, eta hori da irauli behar dana, ez? Orduan, noski, egin behar dana da, hori begiak, belarriak, sudurrak, ez? Dena ondo zabaldu, eta gero ezke hitz hauek badakit, baina patriarkatua
nola zeharkatzen gaitun eta nola dagoen egituratua gizarte osoa horrekin, zeren gu, anere sartuko dut, baina, naiz eta hau gauza hauek aztertu eta izugarrizko lana egin behar da detektatzeko. Ez gara konturatzen ze punturaino onartzen dugun patriarkatua gauza naturala izango balitz bezala, ez? Orduan, dago lana ikaragarria, zeren gauza asko naturalizatu eta dauzkagu, eta ez dira naturalak. Patriarkatua da, hau titularra. Nik bea, egia esan, denbora pasako nuke zurekin elkarrizketan, baina zure klaun ibilbideari buruz ere galdetu nahi dizut, ez? Nik aipatu dut, Oiulari klaunek antolatutako ikastaro batean, klaun ikastaro batean murgilu zinela edo ezagutu zenuela klauna, eta uste dut entzun dizudala zu gehiagin maitemindu zintuena klaunetik, izan zela klaunklusioa. Eta nahiko nuke pixka kontatzea hori, ze hemen klaunaren inguruan aritu izan gara beste gonbidatu batzuekin ere noizbait, baina klaunklusioari buruz ez gara aritu, eta uste dut oso interesgarria dela, eta politia izango zela zure hautik entzutia. Bai, netzako, hori, zuk aipatu bezala, nahi klauna Oiulari, Virginia Imazen eskutik, berez, lehenengo ikastaroa Raquel Imazen eskutik jaso nuen, bere aizpadala, baina, gero Oiulari, ikastar hori egin da gero, eta beste batzuk egin genitun, eta hortik, Virginiak ja, gonbidatzen gaitu, gonbidatu edo, bere taldean parte hartzera. Eta, konklusioen behintzat inguru hontan, ez dakit sortzailea, edo, berak Frantziatik edo ekarritakoa, Virginia da. Orduan, berarekin lan egin nuenez, ezagutu nitun konklusioak. Orduan, klaunari buruz, badakizue, klauna oso korporala izan daitekeela, edo dala, eta orduan hitzik esan gabe artista ikaragarriak daude, ez da nire kasua. Nik kontalaritzatik nator, lehenengo, Oiularikin hasieran klauna ez nuen egiten eta kontalaria nintzen, orduan, bapatean aurkitzea klaunak eskaini zidan guzti hori, baina hitzekin, non hitza zan oso potentea zen, konklusioetan berez, jardunaldi edo zerbaitetan zaude, apunteak hartzen, eta da, azkeneko momentuan, zuk jardunaldi hoien laburpen antzeko bat, ez da berez jardunaldi edukien laburpena, hortako badaude, geroko memoriak, eta gertatu danaren inguruko laburpena, baina ikuspegi kurioso batetatik, da pailazo baten ikuspegitik. Netako hori, hor sortzen den adrenalina, porque improvisak eta hutsa da. Hitz egin dezakete, eta orduan, nik uste dut, indarra hitzetan daukadala, baina aldi berean, sudurgorria eukitzearen lasaitasuna. Sudurgorriak ematen dizkizu baimen batzuk, esan ditzazket gauza batzuk, sudurgorririk gabe, hausartuko ez nintzatekena. Orduan, netzako hori da, eta esate izuet da adrenalina puntu bat, porrota beti hor dago, beti hor, eta, nola esatea, me pone mucho. Gonbidatu asko esan digute sudurgorriaren asunto hau, erosi behar ditugu guretzat ere sudurgorriak. Nik lehenguan bat topatun lankide baten motxilan eta jantzen. Bai? Baina, haizu, Beatriz, bi gauza, entzule egidatzi dugute, batek dio aurrekon ikusi non Zumarragan, eta azeparrek, eskerrek asko Beatriz eta ane, hemen atzera egin dugu, erradikalak ginenera, ulertu nahi dut, eta entzule berdinak gorkak dio, klaun, ze gogorra eta ze gogok ikasteko. Bide hortatik, segurik ikastaroak eta egongo direla datozen hilabetetan, eta gorka adi egon zen, guk zu ikusten zaitugu klaun, baina gure saioko pertsonairik klaunenak ere maigorostiagak esan digu aizue, ikusi dut Beatriz Egizabal egongo dela, eta besarkada bat eman, nire partez, ostiraetan lankide izaten dugu mai, eta zen digo, Beatrizi, besarkada bat, nire partez, sin falta. Beraz, aztu baino lehen esan behar dizugu. Beste bat, bueltan. Bai, ezagutzen dut, egin dugu lan elkarrekin, intu jai edo bere taldeekin, eta bea
bearekin, nintu jaiko beste partaidea, eta bai, klaro, bai, ez da mundu oso zabala orduan, gaudenak ezagutzen gara, hola. Eta bai, sudurrak ematen du, egia da, sudurra ere tresna badala, gero zeren nik erradikalak ginenen eta gararen bakarrizketetan ari naiz, ez nago klaun bezala, baino kodigoa klaunetik asko dauka, ez? Orduan, bueno, sudurra dala hasiera batean, maskara, batzutan, izan ere, sekretuak hemen kontatzen, beta aurrekoekin ateatzen naiz, eta ez ditut beta aurrekoak erabiltzen. Osa, azkenean, bai da, enmaskaratzeko edo pixkat pertsonai, ez, zuzara, baino, badagorra aldaketa bat, eta sudurrak nik uste du, sudurrak teknika ikaragarri bada, ez da sudurra jartzea eta jazta, baino bai, besten zaitula, eta gero nik uste sudurraren eta jantziak ere garrantzia handia du. Osa, azkenean, nik uste baimena ematen duna edo zer gauza izateko da mamarratxa bat izatea, edo erridikulo, erridikulo nahi eta esan, xelebre. Publikoaren aurrean zu xelebre agertzen bazara, hori irudiak ikusten ari naiz, katiuskak, soineko hori korbata, honek esaten duna, jajaja, ez? Ez digun minik egingo, porque da tonta bat. Hau da, tonta izatearen abantaila. Tonta ematearen abantaila. Hoxe. Lehen aipatu duzu momentu batean porrota, eta hau ere esan duzu, porrotaren aurrean beste jarrera bat hartzen lagundu dit klaunak. Bizitzan akaso, sudurgorria jarri beharko genuke gehiago? Bai, jarrera bai, laguntzen du pila. Bai, netzako beste deskubrimendua ere hoi izan zan, nik egia esan ez da, inbeste... batzutan era aipatzen da, eta egia da badagola inozentzia horretatik, ez zure ume, barne ume hori, nik ez deta inbeste horrekin konektatzen, netzako izan zen, porrotarekin dagoen harremana klaunean, eta klaro, pailazo batean, zenbat eta problema gehiago eta porrot gehiago, hori da, azkenean publikoa eskertzen duena eta horrekin egingo du parre. Orduan, karo, ja automatikoki zuri aldatze zaizu, ez? Baldin bazaude porrota horren bila, bai, artistikoki, estetiko, ez dakit, karo, ja beste historio bada. Honek ez du esan nahi, nire bizitza porrotak, me encantan, ez da hola. Baina, bai ematen dizu, inkluso zure arazoak eta kontatzeko garaian, guazen beste umorea egitea, guazen pixkata ateratzea. Eta haure, batzutan ez, esan izan dut, nire arazoei, umore ezin baditut kontatu, hirugarren pertsona bati, umoretsu edo ni ateatzen eta alarma piztutze zait. Depresiorako bidean egon gaitezke. Orduan... Hiru minutu ditu arratsaleko 6etarako eta Janak esan duen bezala gustora eta luzeriko gineke Beatriz Egizabal Oiokirekin agurtu bartzaitugu eta gainera aukeratu dugu Anela Baka gurekin ezin genuen izan, baina Anela Bakak idatzitako Olat Salvador eta Idoia Asurmendik abesten duten gelditu orkantu honekin, agurtuko dugu arko saio eta horrela borobilduko dugu eta gure erradikalizatuko gara pixka bat. Denak erradikalizatu behar dugu, hori beti. Beatriz Egizabal Oiokigi, mila esker guretzat arte hartzeagatik eta egurra eta kakapila, erradikalizazio guzti horietan, gure izango gara, hemen momentuz herritik atera gabe, gure agendan aipatzen, baina berandu baino lehen ikusteko aukera daukagun. Mila esker zuei. Asko bea. Izan ondo. Bai, berdin. Eta gure entzule maitea bagoaz, batzuk luzerako, nien oso egun batzuten ikusiko eta faltan ere nauzue botako, baina tira oian, zu datorren ostugun erarte. Bai, hoxe, ostugun. Goiuri, zu datorren asteazken erarte, alegia ez entzulezuk Goiuri biaren izango duzu, baina nik zu agurtuzuk ni, Goiuri.
Egongo gea bueltatzen zanen, eta ez bazea bueltatzen, nahikoa ikusia. Eta zuei entzulei bihar arratsaldeko 4:00 aurrera hementsi izango dituzue Mai Gorostiaga, Amaia Arresende eta Goiuri Ezeiza Arandia. Gainera mando teknikoen ingurontan izango duzue. A tope de power. Eskerrik asko eta izan ondo bihar gozatu saioa eta txoritxoren batek kontatu nahi badit txintxo portatu diren hemen bigarren kafetarrak, bidali mezua eta bestela, horrela xe. Sekreto. Gelditu hor, gaur denbora gutxi. Gurekin, baina gure lankideekin, beharra dina naiz irratiaren sintonien, hau bigarren kafea da izan ondo. Jo. Keep calm and bigarren kafea.